Bueno, ongietorri ikusentzuleok, gaurkoan Ordizian igeriketa dugu, Gipuzkoako udako txapelketak, dagoeneko hasiak dira lehen probak. Eta orain hirugarren txanda ikusiko dugu, emakumezkoena, 3 igerilari. Ikusten ditugu, hirugarren, laugarren eta bosgarren kalean. Eta hauek krol estiloan orain. Printzipioz laugarren kalekoa aurre hartuta. Lehen 25 metroak eginda. Hortxe jarraitzen du laugarren kalekoak nabarmen aurretik. Berrogeita hamar metro eginda. Hirugarren luzean. Nabarmen jarraitzen du, laugarren kalekoak aurretik, bigarren, bosgarren kaletik, eta hirugarren kalekoa. Hortxe, garaipena kasu honetan, esan bezala, laugarren kaletik doan igerilaria, bigarren, bosgarren kalekoa, eta azken postuan iritsiko da hirugarren kaletik dabilen igerilaria. Esan bezala gaur Gipuzkoako udako txapelketak goizean eta arratsaldean izango ditugu, goizean 10:00 hasi dira eta hemen izango gara, eta arratsaldean 4:00 hasiko da. Dagoeneko ikusi dugu hirugarren txanda eta orain laugarrena, berriz ere emakumezkoak, orain 5 igerilari izango dira, trampolin gainean. Hortxe abiatu dira. Ben 25 metroetan, nahiko paretsu. Bosgarren kaletik dabil lehenengo postuan. Hortxe orain tarte erigitzen bosgarren kaletik. Bigarren posturako leia polita dago. 2-4 kaleetan. Baina lehen postuan nabarmen, bosgarren kaletik. Ordiziako igerilaria. Benetzako izango da garaipena. Aratzori gabe, laugarren kaletik garaipena. Eta hirugarren posturako leia, hortxe pare doaz, ikusi beharko. Hor, bueno, ezin jakin, hor nor iritsi den hirugarren. Eta lehen kalekoa izan da kasu honetan azkena, bosgarren igerilaria. Hauxe, laugarren txanda. Urrengo txanda horrein emakumezkoak, beste 4 igerilari, lehenengo kaletik, bigarrenetik, laugarrenetik eta bosgarrenetik.
Abiatu dira, dagoeneko. Ea ba. Printzipioz, lehen 25 metroetan, lehenengo kalea eta laugarrena dabiltza estu. Hortxe jarraitzen dute, aurre hartuta pixka bat laugarren kalekoa. Azken bi luzeetan sartuko dira. Eta hortxe, lehen posturako borrokan, lehen kaletik eta laugarrenetik, laugarrena buruan. Eta lehia estua, gertu dabiltza, Lehen eta laugarren kalea pare-pare daude. Eta ikusi beharko da, azken unera arte zalantza izango da, hortxe. Nizuk esango nork irabazi duen, lehenengoak edo laugarrengo kalekoak. Istu, ibili dira. Orain mutien txanda izango da. Kasu honetan, 5 igerilari izango ditugu lehen kaletik. 5 ez 6 barkatu, 6 kaleta, 6 kaleak beteta. Sei kalek izango dute. Igerilari bat, hortxe dagoeneko trampolina jarrita. Abiatu dira. Ea ba, lehen 25 metro hauetan. Lehia nahiko estua momentuz. 3. eta 4. kaleak, barkatu 4. eta 5. kaleak. Hortxe, pare-parean, 3. eta 4. kalea, pare-parean. Lehia estua dagor. 50 metro. Hortxe, oraindik ere pare-parean dira. 3. eta 4. kalea, ez dago tarte handirik. Estu doaz. Pixka bat aurre hartuta 4. kaletik. Azkeneko itzulia, azkeneko luzea. Eta pare-parean dira. Pare-parean 3 eta 4, pare-parean 3 eta 4, eta esango nuke 3. kalea iritsi dira lehen, eta 4. Ordiziarra 2. Baina lehia estua izan dugu hemen ere, Bigarren txanda izango dugu gizonezkoetan orain. 100 metrokoa ikusten ari gara, 100 metro krol estiloan. Beste 6 igerilari orain. Lehia estua ikusi dugu lehen txandan. Ega. Hortxe trampolinera igota dagoeneko. Abiatu dira. Baren 25 metro hauek. Denak pare-parean. Hemen ez dago tarterik momentuz. 25 metroak eginda, bigarren itzulia. Oso paretsu. Oso parekatuta dago. Berrogeita 10 metroak eginda. Eta oraindik ere 3. eta 4. kalea esango nuke aurre hartuta, lehen kalekoa ere hortxe da. 6. ere, gertu. Ez dago hemen, garaien
nabarmenik oraintxe bertan. 3-4 kaleak, 3-4 kaleak, hortxe dago. 3. abian pixkat hartuta, baina 3. eta 4. kalea hortxe iritsi dira, lehenengoa ere, hortxe. Beste txanda bat ikusiko dugu orain. Zala Ordizian gaude, Gipuzkoako udako txapelketetan. Sekulako beroa egiten duen barruan, sauna dirudi. Eta gogoratu, atzo Aupa Telebistan Juan Antonio Peña mitin ikusi genuela atletismoan, eta orain igerilari bakarra, bere buruaren aurka arituko da. Hortxe da. Bakarrik. Ez dakit hau igerilaren txat ona edo txarragoa den. Parean beste batzuk ez izatea, agian lehiakortasun gehiago emango dio ondoan beste igerilari batzuk izan da. Kasu honetan bakarrik. Lehen 50 metroak egina. Mariposa estiloan. Hortxe ikusten dugu, bakarrik, piztina guztian igerileku osoan. Hortxe jarraitzen du, oraindik ere ez dakit zenbat metrokoa den. Baina mariposa estiloan nekatzen da bat eta hortxe jarraitzen du bera bakarrik. Orain amaituta lanak.
Mariposa estiloan, egin du bera bakarrik, iberileku guztian. Eta orain, emakumezkoen txanda berriro ere. Hortxoren emakumezkoak izango ditugu. Ez dakigu ze estilotan egingo duten, baina. Hortxe, bigarren, hirugarren eta laugarren kaleak. Bizkarrez momentuz. Hortxe, segituan abiatuko dira. Hortxe, 2-3 kaleak. Momentuz, esango nuke, hirugarren kaletik doana pixkat aurre hartuta, baina nahiko paretsu hirurak, Orain agian pixka bat abantaia gehiagorekin, baina istu oraindik ere, lehen 50 metroak eginda. Hirugarren kaletik aurre hartuta orain bai, laugarren kaletik bigarrenetik hirugarren, momentuz. Orain tarte nabarmentsiagoarekin, hirugarren kalekoa. Okerrezpanago Ordiziarra. Eta hortxe, berak eramango du garaipena, bigarren, laugarren kalea, eta azkenik, bigarren kaletik. Hortxe, bizkar estiloan. Lehen txanda, 1 metroetan amaitu da, emakumezkoetan. Eta orain bigarren txanda ikusiko dugu. Kasu honetan, 6 kaleak beteta ikusiko ditugu. Hortxe jo dute txistua, gerelariak prestatuko dira, hortxe doaz, uretara. Bost igerilari izango ditugu, bigarren kale hautsik. Eta hortxe abiatu dira. Hirugarren kaletik dagoeneko aurre hartuta. Den 25 metroak eginda, eta tarte nabarmenarekin, hirugarren kaletik lehen postuan nahiko erraz. Bigarren posturako lehia dago, lehenengo eta 5. kaletik. Hortxe, lanerdiak eginda 50 metrok, eta hirugarren kalekoak erraz irabaziko du. Inungo arazorik gabe. Baina lehia politia, bigarren posturako, lehen eta 5. kaletik, hortxe pare-parean doaz. Azken luzean sartuta. Garaipena, 3. kalean dago. Okerrezpanago Ordiziako igerilaria. Eta bigarren posturako egongo da lehia, hortxe, 5. eta lehen kaletik, nahiko parean iritsiko dira. Hortxe, parean iritsi dira.
Hauxe, bigarren txanda. Horrein gizonezkoen txanda. Pentsatzekoa da, Bizkaira estiloan izango dela baita ere. Pentsatzekoa da, bate daki, 1 metro Bizkaira estiloan. Eta hortxe ikusten ditugu, hanketan eta kolpea jotzen. Berotzeko, pentsatzen dut, Ordiziako igerilaria. Bueno, gorritu du, azala. Eta hortxe bai, uretara. Bizkaira estiloan, beraz, 1 metro seguraski. Hortxe, kasu honetan, ez dakit, hiru igerilariak Ordiziakoako ez zote diren. Txapelaren gatik. Esango nuke. Eta hortxe, momentuz aurre hartuta, 4. kalea. 2. kalekoa pixkat atzean geratzen ari da dagoeneko. Hortxe, lehia estua, 3 eta 4 kaletan. Laister bukatuko dituzte lanerdiak. Hortxe, 50 metro. Pare-parean, 3 eta 4 kalea. 2. kalean doan igerilaria atzean geratuta. Eta azken luzean sartuko dira, 25 metro. Oso lehia estua, orain buru bat engatik 3. kale aurretik esango nuke. Baina, ez dakit, agian 3. pixka bat aurrerago, baina ezin jakin. Orain, berriro ere, emakumezkoak izango ditugu. Kasu honetan, bi igerilari. Hortxe, 3. eta 4. kaletik aterako dira. Abiatu dira. Hortxe, braza estiloan orain. Eta biak talde berekoa dira, Buruntzaldea taldekoak, Okerrezpanako. Buruntzaldea igerik eta taldekoak. 3. eta 4. kalean, aurre hartuta orain 3. kaletik doan igerilaria. Berrogeita 10 metro egin da, 3. luzean sartuko dira eta tarte politxarekin 3. kaletik. Esan bezala talde berekoen arteko lehia, Buruntzaldea taldeko 2 igerilari eta nik uste ez beharrik gartatzen ez bada, 3. kaletik da bienak irabaziko duela. Arazori gabe, bai, azkeneko luzean sartuta dagoeneko. Garaipena berarentzat izango da. Beraz, 3. kalea garaipena, seguraski, hemendik komentxe bukatuko da, eta 4. kaletik 2. Horrendik ez da bukatu. Bueno, 1 metro egin da, hortxe garaitzen dute. Baina, bueno, garaipenak dena den, 3. kaleko igerilariren zabe behar luke.
Orain gero eta tarte nabarmenagoa, Gero eta tarte nabarmenagoa. Eta, ea ba, hau den azken luzea. Ez da ere, bueno, 150 metro eginda. Ikusten dugu, lasterketak aurrera egin ala, gero eta tarte gehiago, ateratzen diola 3. kalekoak 4. hori. Orain bai, 200 metro izango dira beraz, eta hortxe, garaipena 3. kaleko igerilariarentzat eta 4. kaletik doana. Segituan iritsiko da. Hortxe. Esameztara, biak talde berekoak, eta orain gizonezkoen txanda. Ordiziako bi gerilari eta bestea, ez dakit. Zein taldetakoa den. Hirugarren eta 4. kaletik Ordiziako bi. Eta 2. kaletik, ez dakit Zarautzeko edo nongoa izango ote den. Baina hortxe, 2 eta 4 kaleak. Abiatu dira. Ea ba. Momentuz, 2. kalekoa aurre hartuta. Horlaxi jarraitzen du, 2. kaleak lehenengo. 3. kaletik Ordiziarra 3. eta 4. kaletik Ordiziarra baita ere 3. Lehen 50 metroak eginda. Orain 4. kaletik dabilena pixatatzean geratzen hasia da. Eta lehen posturako lehia estua, Hor 2. eta 3. kaletik doazenak. Hortxe lehia estua, 2. eta 3. kalea. Hortxe. Ordiziarrak aurre hartu dio, Ordiziarrak aurre hartu dio. Orain 3. kaletik Ordiziarra lehen postua, baina hortxe dira, Atzean geratu dena 4. kaletik. Eta orain Ordiziako igerilaria tarte pixka bat irekitzen, 3. kaletik. Eta bai, orain tarte nabarmena. Bueno, asko ez, baina bada zerbait. Gero eta tarte gehiago, Hasieran gogor hasi da 2. kaletik, baina orain estu iritsi da amaierara. Eta hortxe, azken 50 metroak egingo dituzte. Pentsatzen dut, 200 izango dela. Eta tarte nabarmena orain bai. Lehen postuan 3. kaletik. Ordiziarra 2. postuan 2. kalea. Eta 3. postuan 3. kalea. Azken luzea. Istutzen ari da, 2. kaletik, baina tartea nabarmena da. Garaipena. 3. kaletik Ordiziarraren zait izango da. 2. kaletik. Eta 4. kale azkenik 3.
taldearen emakumezkoak izango ditugu. Bi igerilari, bigarren eta hirugarren kaletik okerespanako. Hortxe, bigarren eta hirugarren kaletik abiatuko dira. Krol estiloan orain momentuz aurre hartuta, dagoeneko hirugarren kaletik. Buruntzaldea taldeko igerilaria. Nabarmen, aurre hartuta dagoeneko bigarren luzean. Tarte nabarmena. Berrogeita hamar metroak eginda. Eta dagoeneko ikusi daiteke garaipena hirugarren kalean dagoela. Buruntzaldea taldeko igerilaria. Azken luzean sartuta. Tarte nabarmena, Luze erdiko tartea. Oraindik ez da azken luzea. Jarraitzen dute, 100 metro egin dituzte dagoeneko. Eta arazo hori gabe, hirugarren kaletik, Buruntzaldea taldeko igerilaria. Arazo handirik gabe. Tarte nabarmena orain. Ia luze osoko abantaila du, hirugarren kaletik. Buruntzaldea taldeko igerilariak. Pero bueno, por lo menos que sepas que prueba es. Ahí tiene que ir 400 libre femenino. Esta es no, están ahora esto. Está. 400 libre femenino. Txelarometro ikusten ari gara, Larometrokoa. Saioa Elola, Buruntzaldea ikatekoa. Hirugarren kaletik. Sekulako abantaila hartuta. Eta bigarren kaletik. Amets Oñederra dugu, Zarauztarra. Azken txampan sartuta. Saioa Elola. Buruntzaldea taldeko igerilaria, hirugarren kaletik. Azken metroak. Bezala, 100 metro estilo librean ikusten ari gara.
Eta kasu honetan, saioa erolak, hortxe, 3. kaletik doan igerilariak, 5 minutu, 3 segundu eta 87 honeneko marka du. Eta ametsa Oñederra, 2. kaletik doanak, 5 minutu, 51 segundu eta 9 honeneko, beraz, nabarmena da, tartea. Eta hortxe, saioa proba honetako azken esfortzua egiten hortxe amaitu du. Ez dugu denbora erreferentziarik, baina hortxe amaitu du, saioa erolak eta oraindik lanean ari dena Ametsa Oñederra, Zarauztarra, Zarautzeko taldeko igerilaria. Honek esan bezala, 5 minutu eta 51 segundu eta 9 honeneko, horixe bere marka. Eta hortxe amaitu ditu lanak. Esan bezala, pena ez dugula denbora referentziarik hemen ikusteko, baina hortxe lana bukatuta eta orain gizonezkoen txanda izango da. 4 metro estilo librean. Kasu honetan, 3 igerilari, 2. kaletik, Manu Agirrezabal, 3. Gaizka Rodriguez, eta 4. kaletik, Xuban Arrieta 3ak, Zarautz Baleako igerilariak. Markarik onena, Gaizka Rodriguez edu 3. kaletik, 4 minutu eta 31 segundu, 4 minutu eta 32 segundu, Xuban Arrietak, eta 4:52, Manu Agirrezabalek. Abiatu dira, esan bezala, 4 metro, estilo librean. Momentuz, estu, ondua. Hortxe lehenengo metroak egin da. Momentuz, parean dira, 3ak. Orain, Xuban eta Manu pixkat aurre hartuta. Baina, bueno, oraindik ere gauzak estu. Eta orain aurre hartuta da bilena. 4. kaletik, Xuban Arrieta da. Gutxigatik, baina lehen postuan hortxe, orain. Esan bezala, 3ak Zarautz taldeko igerilariak. Eta orain Xuban aurre hartuta nabarmen, momentuz. Honek 4 minutu eta 32 segunduko marka du. Bueno, ez dago tarte nabarmenik, Baina Xubanek tartea erikitzen jarraitzen du. Bera doa. Lasterketa buruan 4. kaletik, 2. posturako lehia gehiago dago. 3. eta 3. kaletatik. Manu Agirrezabal eta Gaizka Rodriguez. Orain badirudi 2. postua hartuta Gaizka dabilela, Gaizka Rodriguez. Eta atzean geratzen hasia da Manu Agirrezabal. Eta tartea irekitzen. Xuban, 4. kaletik.
Zarautzeko igerilariak irurak eta atzean orain nabarmen geratzen ari da Manu Agirrezabal bigarren kaletik. Ezin eutxi, beste erritmoari. Gogoratuko dugu, Xuan Arrietak oraintxe lehen postuan denak, 4 minutu 32 segundu eta 55 euneneko marka duela. Eta kasu honetan Gaizka Rodriguezek, bigarren postuan duena, 3. kaletik, marka hobea du, printzipioz, 4 minutu 31 segundu eta 82 euneneko. Eta, bueno, Gaizka ere gerturatzen, hor lehenengo postura. Bien arteko lehia izango da. Hortxe, oraindik ere 4. kaletik Xuan Arrieta jarraitzen du lehen postuan, lasterketa buruan. Ez da tarte handia, baina eusten dio. Eta hortxe dabiltza. Orain bukatu ditu lanak 4. kaletik. Xuan Arrietarentzako garaipena. Bigarren Gaizka Rodriguez. Eta txanda honetan, 3. iritsiko dena Manu Agirrezabal. Esan bezala, 3 Zarautz taldeko igerilariak. Eta hurrengoan okerrezpanago, emakumezkoak izango ditugu. 50 metro, tximeleta estiloan, mariposa estiloan. Kasu honetan, bost igerilari izango ditugu, lehen kaletik Ane Amas, Zarautz taldeko igerilaria, 2. kalean Dorleta García Ordiziarra, 3. kalean Aintzane Sarobe, Buruntzaldea taldeko igerilaria, 4. kaletik Ainhoa Alonso Ordiziarra eta 5. kaletik Nerea Arrieta Zarautz taldeko igerilaria. 5 hauen kasuan, momentuz demorarik onena Aintzane Sarobek du. 30 eta 87. Hortxe abiatu dira, Esan bezala, 50 metro. Tximeleta estiloan. Markarik onena, 3. kaletik Aintzane Sarobe, Buruntzaldea taldeko igerilaria. Hortxe, lehia estua, 3. eta 4. kalean. Aintzane eta Ainhoa Alonso. Hortxe. Baina esango nuke, Aintzane Saroberentzako garaipena. 2. Ainhoa Alonso, 3. 2. kaletik Dorleta García. Hortxe, lehen txanda emakumezkoen 50 metro tximeleta estiloan. Orain gizonezkoen txanda izango da, mutilen txanda. Hemen ere 50 metro mariposa edo tximeleta estiloan, lehen seria orain.
hiru igerilari. Bigarren kaletik Ander Gutierrez, Zarautzekoa. Hirugarren kaletik Aimar Sukuntza, Buruntzaldeakoa. Eta laugarren kaletik Iker Sarasua, Zarauztarra baita ere. Abiatu dira dagoeneko kasu honetan, hemen markarik onena Aimar Sukuntzak du, 35 eta 22, 35 segundu eta 22 honeneko. Ea ba. Lehia estua momentuz, lehen 25 metroak eginda, azken luzea, eta aurre hartuta bigarren kaletik, Ander Gutierrez, markarik iruen arte, markarik txarna duena bera da, 40 segundu. Bera, eramango du garaipena. Zarauztaldeko Ander Gutierrez garaipena berarentzat, eta bigarren hirugarren ez dakit zein geratu den. Baina garaipena bintzat Ander Gutierrez, Zarauztaldeko igerilariarentzat. Orain bigarren seria. Hemen 6 igerilari izango ditugu. Lehenengo kaletik Iker Muruamendiaraz, Ordiziakoa. Bigarren kaletik Eliot Jona Koki, Zarauztaldeko igerilaria. Hirugarren kaletik Somobila, Buruntzaldeakoa. Laugarren kaletik Arkaitz Taboada, Zarauztaldekoa. Bosgarren kaletik Josu Garmendia, Ordiziarra, eta 6. kaletik Iker Gorostegi, Buruntzaldea taldeko igerilaria. Ikusten dugu, 5. kalean ez dagoela inor, beraz Josu Garmendia ez dago kasu honetan. Eta abiatu dira, hemen ere lehia estua momentuz bigarren kaletik. Jona Kuki, aurretik. Azken metroak, eta bai, esan bezala, Jona Kuki, Zarauztaldeko igerilaria, lehen postuan, berarentzako izango da garaipena. Bigarren postuan ez dakit, 3. edo 4. kalea. Esango nuke, agian Somobilak izan dela bigarren. Eta Taboada 3. baina ez dakit. 3. eta 4. kalean hor bigarren posturako lehia izan da, baina garaipena bintzat. Zarauztaldeko Eliot Jona Kuki 28 segundu eta 84 marka zuen, eta ez dakit, hobetuko ote zuen. Orain emakumezkoen txanda, braza estiloan, 50 metro, lehen serian. Hemen ikusten ditugu, Oker Espanago, lehen kaletikan Naroa Madina, bigarnetik Ines Arobe, hirugarnetik Garazi Etxeberria, laugarnetik Mari Eskurrena, 5. Naiara Zurutuza, eta 6. kaletik Usue Llorente, Oker Espanago, Eta hortxe, 3. kaletik Buruntzaldeako igerilari aurretik dagoeneko. 25 metro orain. Azken metroetan sartuta da, eta garaipena soberan 3. kaletik Garazi Etxeberriaren izango da Buruntzaldea taldekoa, berak zuen markarik onena, 38-25, eta berarentzako izango da garaipen arazorik gabe. Bigarren postuan 4. kaletik Oker Espanago, Mari Eskurrena, Igartza taldekoa. Ez, Ordiziarra da, kasu honetan, edo? Ez dut argi, orain. Eta orain gizonezkoen txanda. Braza estiloan, 50 metro. Hemen, lehen kaletik Mikel Etxeberria, Zarautzekoa. Bigarren kaletik Iker Altuna, Ordizia taldekoa. 3. kaletik Rodríguez Kortagarria, Zarautz taldekoa. 4. kaletik Kepa Ratibel, Ordiziako hau ere. Jon Pelaio, 5. kaletik Buruntzaldea taldekoa, eta 6. kaletik Aner Iribar, hau Zarauztarra. Eta markarik onena, kasu honetan, 3. kaletik Rodríguez Kortagarria, 51 segundu eta 85 eguneneko. Zarautzekoa. Ea ba.
Bueno, abiatu dira 50 metro, braza estiloan. Hortxe Rodríguez aurre hartuta, baina estutzen ari zaio, laugarren kaletik Kepa Arratibel. Hortxe doaz. Pixkat aurre hartuta, esango nuke Rodríguez hirugarren kaletik. Baina, ezagite, laugarren kaletik Kepa Arratibel biztukor doa. Eta nik uste garaipena Kepak eraman duela. Laugarren kaletik. Bigarren postuan Rodríguez, berrezpanago, eta bigarren kaletik Iker Altuna, esango nuke hirugarren izan dela. Hortxe, gizonezkoen 50 metro, braza estiloan. Eta orain 400 metro ikusiko dugu gizonezkoetan. 400 estilos. Eta hemen Aitor Diez ordiziarra dugu, bera bakarrik. 5 minutu eta 13 segunduko marka du, 5:13:74. Eta hortxe doa, lehen luzea tximeleta estiloan. Hortxe lehen 100 metroak eginda. Aitor Diez, esan bezala, 5 minutu 13 segundu eta 74 ehuneko marka. Laurehun metro egin beharko ditu. Hortxoren bizkar estiloan hasia da. Ordiziarra, Aitor Diez, hirugarren kaletik baera bakarrik, igerileku guztian. Esan bezala pena da, ez dugula ikusteko aukerarik, ze marka egiten ari diren. Jakiteko, hobetzen duten edo. Eta hortxe erraitzen du, bizkar estiloan Aitor Diezek ordiziarrak. Orain braza estiloan ariko da. Hortxe, taldekideak eta animatzen ikusten ditugu, Burua uretatik ateratzen duenean entzungo ditu, oihu hoiek. Hortxe, braza estiloan orain tximeleta eta bizkarrez egin ostean. Bere entrenatzailearen animatzen.
Bueno, azken txampan sartuta. Azken txampan sartuta da. Orain braza amaitu eta hortxe ekingo dio krolari orain. Azken 100 metroak izango ditu, krol estiloan. Orain, Aitor Diez, ordiziarra, bera bakarrik. Hortxe azken metroetan sartuta. Hortxe, bi luzetxo, azken 100 metroak, 50 bakatu. Hortxe doa, azken luzean sartuta, guztia ematen orain estutzen. Eta hortxe amaitu ditu lanak. Esan bezala pena da, ez dakizkigula denborak. Beraz ezin dugu jakin, marka hobetu ote duen, edo ez. Baina, bueno. Hortxe, bera bakarrik, Aitor Diezek egin du, 100 metro estiloetan. Eta orain atsedentxo bat dagoela dirudi. Esan bezala, Gipuzkoako udako txapelketak ikusten ari gara, Ordiziatik. Majori kiroldegian, sekurako beroa hemen barruan. Eta ikusi dituko dagoeneko txanda ugari. Sasoian jartzeko tokia. Majori Altamira. Zeure buruarekin ondo sentitzeko. Majori Altamira. Helburu guztiek dute kabida. Ez dago ezinezko erronkarik. Zatoz eta gozatu zure kiroldegiaz.
Aupa! Aupa! Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Bueno, hementxe bueltan, esan bezala, atxedentxo bat dute, orain gogoratu, Gipuzkoako udako txapelketak ikusten ari garela Ordizian, hori kiroldegian, Ordizian, eta ikusi ditugu dagoeneko hainbat proba, esan bezala orain atxedentxo bat, hartzen ari dira, eta okerrezpan nago, hurrengo txanda, erreleboak izango dira, 4x200, estilo librean. Beraz, horixe, emakumeak izango ditugu lehenik eta behin, eta gero gizonezkoak. Esan bezala, oraindik ere lasai dira igerilariak, batzuk hasiak dira, orain prestatzen, baina oraindik denbora pixka bat hartuko dute. Hementxe printzipioz, bintzat, 3 talde ditugu, lehiatzen, esango dugu gaurkoan, Zarautz, Ordizia, Bruntzaldea, 4 talde, Zarautz, Ordizia, Bruntzaldea eta Igartza.
Bueno, esan bezala, atsedenaldi luze xamarra egiten ari dira eta orain 4 biderreun ikusiko dugu estilo librean emakumezkoak lehenik eta behin. Dagoeneko prestatzen hasia dira, igerilariak. Ez da egitzen baterainoko atxeden hartuko duten. Baina, bueno, printzipioz bi serie egongo lirateke, hori jartzen du bintza paperean. Lehenengoan Zarautz taldea eta Ordizia izango dira elkarren aurka, eta bigarren serian Ordizia berriro, Buruntzaldea eta Igartza. Bigarren serie honetan, Buruntzaldeak izango luke markari gonena, 4 minutu, 6 segundu eta 56 uneneko. Baina, esan bezala ez dakit, bi serie izango dute diren, gero, txapelketetan gauzak aldatu egiten direla. Eta, bueno, gogoratu, lehen aipatzen genuen, atzo atletismoa ikusi genuela, Opa Telebistan, mitin garrantzitsua, eta bertan sekulako errekor festa ikusi genuela, eta aipatu 800 metroetan, emakumezkoetan, joko olimpikoetako minima ikusi genuela, atzo, Kubako korrikalaria, Kubako errekorra ere txikitu egin zuen, minutu eta 56 segundu, 800 metro emakumezkoetan, munduko markari gonena, aurtengo munduko markari gonena ikusi genuen atzo, 800 metroetan. Eta Ordiziatik Tokiora joango da, korrikalari kubatarra. Segurazko, bueno, orea, hortxe zuzenean ikusi genuen, munduko errekor bat, ez da gutxi, eta esan bezala, Ordizian ikusi dugun korrikalaria, Tokion izango da, Joko Olimpikoetan. Eta, bueno, Asier Fernandezek esaten zigun, bera adituagoa da, noski, bera atleta da, hortxe ibiltzen da, atzore txapelketan lehiatzen izan zen, eta esaten zuen, olimpiadetan ere, bueno, lehiatzeko denbora, dela. Beraz, ikusiko dugu, olimpiadetan telebista piztu eta hortxe ikusten duzuena, 800 metroetan korrika, horixe, Ordizian garaipena lortu zuen korrikalaria. Eta, bueno, horretaz gain ere, beste hainbat marka izan genituen, marka pertsonalak eta utzi ziren, ugari. Eta, bueno, erakustaldi ikaragarria izan genuen atzo. Gaur hemen igeriketa, eta datorren astean pilota izango dugu, datorren astean Gipuzkoako finala ikusiko dugu, esku pilotan. Larun batean, okerrezpanago, arratsaldeko 4:00 hasita. Eta, bueno, pilota aipatuta, esan berriz dago, gaur arratsaldean hitzordu garrantzitsua dagoela. Rezusta eta Altuna izango ditugu, buruz-buruko finala jokatzen. Azkenean, Rezusta izango da esan bezala, Artola mina hartuta, ezin izan da osatu, eta hortxe, Rezusta eta Altuna izango dira gaur arratsaldean. Duelu politia izango da. Eta esan bezala, bueno, udara honetan gainera, kirola barra izango dugu, orain Eurokopa, ondoren Joko Olimpikoak. Beraz, aspertzeko astirik ere ez du izango, udaran. Kirola gustatzen zaionari behintzat, hortxe, telebistari pegatuta, goizean kirola egitera joan, eta atxaldean, hortxe, telebistan kirola ikusteko aukera. Turra ere hasiko zaigu, segituan, Frantziako turra. Eta eskertzen da, horrelako kirol ekitaldiak izatea, are gehiago Joko Olimpikoak, turra, eta horrelako mailako kirol ekitaldiak. Ba, itxaroten jarraitzen dugu, esan bezala, erreleboak, 4 biderreun, estilo librean, baina itxaroten jarraitzen dugu. Hay 2 series en chicas. Las 2 de tías.
Lo coméis aquí, ¿o? A las 4:30 luego. Hasta las 4:30. Bueno, esan bezala, orain lau biderreun izango dugu, eta uste dut, okerezpan nago, emakumezkoen eta gizonezkoen txanda amaituta, lau biderreun honetan, goizeko saioa bintzat, amaitutzat izango dugula. Eta, bueno, orain errepikapen batzuk ikusiko ditugu, gaur goizean ikusi dugunaren laburpentxo bat. Eta esan bezala, horren atxedentxoa, beraz, 10 minutuko batzen, baina luzatzen ari da kontua. Eta hortxe errepikapena ikusten ari zareten bitartean, aipatu bezala, lau biderreun estilo librean emakumezko eta lehenengo, printzipioz bi serie egongo lirateke, Zarautz eta Ordizia lehen seriean, bigarren seriean Ordizia, Buruntzaldea eta Igartza. Eta gero gizonezkoetan beste bi serie, lehenengoan Zarautz eta Ordizia, eta bigarren seriean Ordizia eta Buruntzaldea. Eta printzipioz, okerrezpanago hortxe bukatuko litzateke goizeko saioa, gero gogoratu, arratsaldeko 4:00 berriro hasiko dela lehiaketa, edo berrartuko dela lehiaketa, eta hor izango ditugu, 200 metro libreak, 200 metro bizkar estiloan, eta beste hainbat proba. Arratsaldeko ere, erreleboekin amaituko dena. Bueno, eta orain deitzen ari dira dagoeneko, beraz, pentsatzekoa da, laizter hasiko direla. Orain badoa zigerilariak, beraien postuetara. Dagoeneko gerturatzen ari dira. Igerilariak trampolinera. Esan bezala, lehenengo seriean, bi talde izango ditugu, Zarautz bigarren kaletik eta Ordizia laugarren kaletik.
Eta ondoren beste serie bat izango dugu. Oinan lehenik eta behin hau. Lehenik eta behin Zarautz eta Ordizia izango ditugu. Esan bezala, orain hau ikusiko dugu, ondoren beste serie bat, gero gizonezkoetan, beste bi serie, 4 biderreun estilo librean, eta goizeko saioa amaituta izango da. Gero arratsaldean 4 herrietan berriro. Igerik eta kontu gehiago. Hortxe dagoeneko prest, bigarren kalean Zarauzko taldea eta 4. kalean Igeriketako txapel urdinak jantzita Ordiziarrak. Momentu bat bestera hasiko da, dagoeneko hortxe, trampolinera igoko dira, lehen igerilariak, lehen 100 metroak egingo dituztenak. Hortxe, orain txistua jo eta trampolinean gora doaz. Hemen ez dugu erreferentziarik, denbora erreferentziarik, bi talde hauetan. Hortxe abiatu dira. Lehen 100 metroak parean doaz. Momentuz, Ordizia pixka bat aurretik orain, lehen 25 metroak. Hortxe. Eta bai, Ordizia aurre hartuta pixka bate. Lehen 100 metro hauetan. 50 metroak egitera doaz, markatu, ez egun. Orain bai, orain 50 metro eginda. Lanerdiak eginda, lehen igerilariak eta Ordiziak tartetxoa badu, Tartetxoa badu. Tartetxoa badu. Azken 25 metroetan sartuta lehen igerilaria. Dagoeneko prest, erreleboa hartzeko. Ordiziako eta Zarautzeko bigarrenak. Hortxe jauzi, Ordizia aurretik doa. Ea Zarautze gerturatzeko aukera duen. Parte politiarekin momentu Ordiziako taldea. 4. kaletik aurre hartuta. Bakoitzak 4 luze egin behar ditu. Eta tartea gero eta nabarmenagoa, Ordizia eta Zarautzen artekoa. Aldea zabaltzen hasi da. Arazori gabe, beraz, momentu. Eta Ordiziako 3. prest, trampolin gainean. Zarautzekoak segaia itxoren marko du. Eta dagoeneko uretan da. Ordiziako 3. Eta dagoeneko garaipena Ordiziarentzako izango dela esan ganezak, Oso nabarmen. Zarautzekoak hortxe igerian lehen 50 metroak eginda. Ordiziako 3. txanda egiten ari den igerilariak.
Dagoeneko prest, Ordiziako azken 100 metroak egingo dituen igerilaria. Hortxe, pareta ikutu eta jauzi egingo du. Azken 100 metroak. Hortxe. Azken 100 metroak Ordiziarentzat. Eta oraintxe Zarautz taldeko azken igerilari hauretan. Azken 100 metroak Ordiziarentzat. Hortxe ba. Azken 25 metroetan sartuta, Ordiziako igerilaria. Berehala bukatuko ditu lanak. Eta Zarautzeko bitartean azken 2 luzetan sartuta. Oraintxe amaitu dituzte lanak ordiziarrek. Eta Zarautzekoa azkeneko luzean sartuko da orain. Azkeneko 25 metroetan. Distantzia nabarmena, eta honen ostean bigarren seria ikusiko dugu. Hemen beste 3 talde izango ditugu kasu honetan, bigarren, laugarren eta seigarren kaletik. Bigarrenean Ordizia, 4 minutu 11 segunduko, 4 minutu 14 segundu eta 16 uneneko markarekin. Laugarren kalean Buruntzaldea taldea, 4 minutu 6 segundu eta 56 unenekorekin, eta seigarren kaletik Igartzako taldea. 4 minutu, 56 segundu eta 58 uneneko markarekin. Hori bigarren seria orain ikusiko duguna. 3 talde lehiatuko dira. 2, 4, 6 taletatik. Honen ostean gizonezkoen erreleboak eta horrekin amaituko da goizeko saioa. Dagoeneko prestatzen, 4 biderreun bigarren seria ikusiko dugu orain. Lehenengo ze ikusten ari gara igeriketa, hementxe haupa telebistan. Eta esan bezala datorren asteburuan pilota izango dugu, esku pilota. Dagoeneko prest, trampolinera igoko dira. Erreleboetako lehen txanda egingo duten 3 igerilaria kasu honetan. Bigarrenetik Ordizia ikusten dugu, laugarrenetik Buruntzaldea eta seigarren kaletik Igartza. Hortxe prest dira. Eta dagoeneko abiatu dira. Nahiko paretsu lehen 25 metro hauetan. Orain Igartza pixkat atzean geratzen hasia da eta Buruntzaldea aurre hartuta. Azken 50 metroak. Eta nabarmen orain, Igartza dagoeneko atzean geratzen hasia da. Aurretik Buruntzaldea, Ordizia bigarren kaletik. Baina, bueno, Buruntzaldea eta Ordiziaren artean ez dago tarte nabarmenik, Tartetxoa bai, baina lehiatzeko moduan. Orain, bigarren igerilariak jauzi egingo du Buruntzaldea taldekoak. Oraintxe eta Ordiziarrak oraintxe baita ere. Igartzakoak orain. Eta bueno, lehia estutzen, Ordizia eta Buruntzaldea taldeen artean. Distantzia pixa jandio.
lehen 25 metroak hauentzat. Orain pare-parean, Ordizia eta Buruntzaldea. Egin dituzte 50 metro. Eta orain Ordizia esango nuke pixka bat aurre hartuta bai. Bigarren kaletik. Buruntzaldeakoa pixkatxo bat atzerago, baina lehia estua oraindik, Nabarmen atzetik Igartza. Lehia estua, azken 25 metroak bi hauentzat. Eta hirugarren txandakoak prest. Ordiziak oraintxe jauzi hirugarrenak. Eta Igartzan oraintxe baita ere. Baina, honek jan behar radio tarte pixka bat, Ordiziakoari lehiatzeko. Orain Ordizia aurre hartuta dago nabarmen. Ordiziak tarte politia du orain. Tarte politia du. Azken 50 metroak Ordiziako igeliarentzako, baita Igartzakoarentzako ere. Eta hortxe, tartetxoari usten dio. Eta Ordiziako azken igarilaria prest. Baita Buruntzaldeakoa ere. Ordiziakoak oraintxe jauzi. Buruntzaldeakoak oraintxe baita ere. Azken 100 metroak bi hauentzat. Eta ea ba, lehia politia, azken 75 metro oraindik. Eta jaten hasia zaio, Buruntzaldeakoa. Tarte asko jandio. Ordiziarari lehia estua dugu lehen posturako, bigarren eta laugarren kalean, azken 50 metroak ikusiko ditugu. Eta ara pare-parean doaz, pare-parean, estu, burua aurre hartuta pixka bat Buruntzaldea orain. Azken 25 metro. Eta Buruntzaldea aurretik. Bai, orain tarte nabarmena, Azken metro hauetan Buruntzaldeak eramango du garaipena. Ordizia bigarren izango da, aurretik izan da, baina azken unean, azken txandan batez ere, Buruntzaldeakoak jan egin dio tartea eta garaipena beraientzat. Beraiek zuten, markarik onena. Eta garaipena beraiek eskuratu dute. Ordiziak bigarren eta Igartzak oraintxe bukatuko ditu lanak. Bueno, oraindik beste 50 metro txota amaituko dituzte lanak. Bueno, hauek markak ikusita jakinatzen, Igartzak, Buruntzaldearekin esaterako alderatuta, 40 segunduko aldea, markan, bata bestearekiko, beraz. Hortxe, azken 25 metroak Igartzarentzat. Eta orain gizonezkoen txanda, gizonezkoen 4 biderreun, estilo librean. Hemen beste bi txanda izango ditugu. Lehen txandan, Zarautz eta Ordizia. Eta bigarren txandan, Ordizia eta Buruntzaldea. Eta honekin, amaituko dugu goizeko saioa, arratsaldean 4:00 gehiago. Hortxe amaitu ditu Igartzakoak ere bere lanak. Eta esan bezala orain gizonezkoen txanda. Gizonezkoen txanda izango dugu.
Eta hortxe dagoeneko prestatzen, kamisetak entzen. Erleboi aurre egiteko. Esan bezala hemen Ordizia eta Zarautz izango ditugu. Bigarren kaletik Zarautz eta laugarren kaletik Ordizia. Hauen erreferentziarik ez dugu, denbora erreferentziarik. Hortxe, trampolinera igotzen lehen txandako bi gerilariak. Abiatu dira. Zer ikusten dugun hemen. Hogeita 5 metro. Ordizia aurretik. Berrogeita 10 metro, orain. Eta tartetxo batekin, Ordizia aurretik, laugarren kaletik. Eta orain tartea nabarmena da. Ordizia aurretik, bigarren txandako igerilaria prest. Bigarna uretan orain, eta Zarautzen orain. Hortxe, bigarren txandako igeleriak 25 metroak eginda, Ordiziak. Eta tartea nabarmena da, Tartea nabarmena da. Azken 50 metroak hauentzako. Hortxe, hirugarren igerilari dagoeneko prest. Uretara jauzi egiteko Ordizia esan bezala, nabarmen, luze bateko abantaia, 25 metro iaia, gutxixiago, 20 metro edo. Eta hortxe, hirugarren txandako igerilaria dagoeneko abian da. Oraintxe Zarautzeko hirugarrena uretan. Eta orain esan genezake, 25 metroko aldea bata bestearen artean. Azken 50 metrotan sartuta, hirugarren txanda honetako gerilari Ordiziarra. Hortxe ba, Ordiziako azken igerilaria, oraintxe igoko da trampolinera. Oraintxe, azken auretan, 100 metro, Ordiziarentzat. Azken 100 metro Ordiziarentzat. Eta Zarautzeko azken igerilari ere uretan. Azken 50 metroak Ordiziarentzat. Garaipena noski beraintzako izango da, inongo aregazorik gabe. Txanda honetan. Eta hortxe, lanak amaitzen, Ordizia laugarren kaletik. Hortxe amaitu ditu lanak Ordiziak, eta Zarautzek berehala egingo du. Tarte pixka handio, hasieran tarte handiagoa zen, orain
ez da inbestekoa izan. Hortxe amaitu du Zarautze bere lana. Eta orain azkeneko txanda izango dugu. Hau ere, 4-200 estilo librean, bigarren seria ikusiko dugu. Gizonezkoena, hemen beste bi talde izango ditugu, Ordizia eta kasu honetan Buruntzaldea, bigarren eta laugarren kaletik. Hauen marka baditugu. Ordiziak 3 minutu 55 segundu eta 57 euneneko. Eta Buruntzaldeak 3 minutu 50 segundu eta 54 euneneko. Beraz, bueno, 5 segunduko aldea. Beraz, edo zer pasaliteke txanda honetan. Esan bezala, goizeko azkena izango da hau. Ondoren arratsaldean lauterietan berriro ere hemen izango gara. Igerik eta kontu gehiagorekin. Hortxe dagoeneko igerilariak beraien tokietara doaz. Esan bezala, bigarren kaletik Ordizia arituko da. Eta laugarren kaletik Buruntzaldea taldea. 4-200 estilo librean. Azken txanda. Esan bezala, bien arteko marketan 5 segunduko alde besterik ez, Ordiziarentzat 3:55, Buruntzaldearentzako 3:50. Eta hortxe dagoeneko lehen txandako igerilariak trampolinera igotzen. Segituan martxin jarriko dira. Bai, ari dira bian dagoeneko. Lehen 100 metro hauetan nork hartzen duen aurrea. Momentuz, esango nuke Buruntzaldea aurretik pixka bat, baina hasi besterik ez da egin. Tarte pixka bai, ateratzen ari da. Buruntzaldea orain laugarren kaletik tarte ateratzen hasia da. Lehen igerilarien 50 metroak eginda. Eta talde ez, barkatu, tarte politia atera dio, lehen metro hauetan, Buruntzaldeak Ordiziari. Eta hortxe, azkeneko luzean, lehen txandako igerilaria Buruntzaldeako bigarna prest, jauzi egiteko. Buruntzaldeako bigarna, uretan orain. Ordizia orain. Tarte politia dute, ikusi beharko, bigarren txanda honetan. Tarte hori murrizteko aukera duten Ordiziarrek. Hortxe jaten ari zaio, pixka bat, tarte pixka jaten ari zaio. Oraindik ere usten dio dena den. Hauen 50 metroak oraintxe. Eta tartea jaten, Ordizia orain parean dira. Biak parean dira. Azken 25 metroak hauentzako. Eta Ordizia aurre hartuta, Ordizia aurre hartuta orain. Dagoeneko prest, 3. igerilariak. Ordiziak orain eta Buruntzaldeak orain. Hortxe, estu dabiltza. Ea ba, 3. honetan. Zer ikusten dugun. Printzipioz Ordizia aurre hartuta. Orain tarte politia, Ordiziak, tarte nabarmen atera dio, momentuz. Azken 50 metroak hauentzako. Eta Ordizia, bueno. Tarte politia ateratzen ari zaio orain, Tarte politia ateratzen ari zaio orain. Azken 25 metroak hauentzat. Hementxe dagoeneko Ordiziako azkena prest. Hortxe, Ordiziako azken igerilaria uretan. Eta Buruntzaldeakoa, atzerapen pixka batekin.
oraintxe, laugarrena, azken 100 metroak bientzako, eta Ordizia aurretik hartuta nabarmen. Hortxe, azken 50 metroetan sartuko da Ordiziako igerilaria, oraintxe azken 50 metroa berarentzako. Gurutzaldeakoak orain 50 metro. Azken 25 metroetan sartuta Ordiziarentzako garaipena izango da. Hortxe, Ordiziak lana bukatzen. Oraintxe bukatu ditu lanak Ordiziak. Buruntzaldeak. Orain lana bukatuta. Kasu honetan, esan dugu Buruntzaldeak zuela, marka hobea, 5 segunduko marka hobea. Ordizia baino, baina, Ordiziak eraman du garaipena, kasu honetan. Ez dakigu, marka, ez dugu denborarik, referentziarik ez dugu. Baina hortxe, esango dugu, honekin esan bezala goizeko jarduna amaitu zaigu. Eta arratsaldean berriro 4:00 kontu gehiago izango ditugu. Goizeko amaituta, arratsaldean 4:00 itzuliko gara, gauz gehiagorekin, orain errepikapentxo batzuk ikusiko dituzue, gaur goizekoak eman duena ikusteko, eta esan bezala, arratsaldean itzuliko gara, gero arte, ondo izan. Sasoian jartzeko tokia. Majori Altamira. Zeure buruarekin ondo sentitzeko. Majori Altamira. Helburu guztiek dute kabida. Ez dago ezinezko erronkarik. Zatoz eta gozatu zure kiroldegiaz.
Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Sasoian jartzeko tokia. Majori Altamira. Zeure buruarekin ondo sentitzeko. Majori Altamira. Helburu guztiek dute kabida. Ez dago ezinezko erronkarik. Zatoz eta gozatu zure kiroldegiaz. ¡Aupa! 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 Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Ordizian, Majori kiroldegian, Gipuzkoako udako txapelketa ikusten hemen igeriketan goizean izan gara, eta arratsaldean berez lauterritan zen hasteko, baina goizago lauetan hasiko da. Guztia lehenago amaitu dadin eta listo. Beraz, lehenengo proba gaur, orain arratsaldean. Emakumezkoak izango ditugu 200 metro libreak egiten. Bi serie. Nahiko nabarmen, laugarren kabletik igerilaria nagusituko da, seguru. Bigarren posturako lehia estuagoa dago, lehen eta hirugarren kalean. Ez dago zalantzarik. Bigarren posturako lehia gehiago dago. Hortxe amaitu du, laugarren kalekoak. Lehenik, hirugarren kalea, bigarren eta lehen kalekoa. Hirugarren, kasu honetan. Orain, gizonezkoen txanda izango da. Mutilek. Proba bera, 200 metro libre, egingo dituzte. En printzipioz, bi serie izan bako genituzke. Hala den. Bigarren kaletik hariko dena Ander Gutierrez, hirugarren kaletik Iker Sarasua, laugarren kaletik Mikel Etxeberria eta bosgarren kaletik Aimar Aramendi. Ander, Iker eta Mikel Zarautzetik eta Aimar Ordiziatik. Kasu honetan markarik onena Iker Sarasuak du, 2:22, 2:21. Hau txabiatu dira, esan bezala, 200 metro libre. Aurre hartuta dagoeneko, bosgarren kaletik. Aimar Aramendi, Ordiziarra.
lehenengo 50 metroak, burutuko dituzte. Esan bezala, 5. kaletik. Aimar Aramendi lasterketa buruan, 2. postuan, esango nuke 3. kaletik. Iker Sarasua, baina 3, 4 eta 4 kaleetan nahiko estu dago kontua. Garaipena Garbia lortuko duena momentuz hori dirudi bintzat, 5. kaletik dabilen Aimar Aramendi da. Arazori gabe, orain 1 metro, beste lanerdia falta zaizkio. Ez dugu Aimarren referentziarik, demora referentziarik. Baina erraz nagusituko da bintzat proba honetan. Hortxe, lehia dago, 2. posturako. Hiru eta 4. kalea, hortxe estu dabiltza. Iker Sarasua eta Mikel Etxeberria, biak zarauztarrak. Eta atzean geratzen ari dena orain, Ander Gutierrez da. Markai begiratuta berak du, Ander Gutierrezek motelena esango dugu. Eta orain Ordiziarra azken estutu ematen. Amaitu du Ordiziarrak garaipena eta hortxe 2. posturako azeleia dagoen, Hor 3. eta 4. kaleetan, hortxe dira. Gustu, ez dakit, esango nuke, agian Mikel Etxeberriak iritsi dela zertxo egin dago, baina aztegit dia pare-parean iritsi dira eta. Hortxe. Orain 2. seria gizonezkoetan 200 metro libre kasu honetan, 2. kaletik Aitor Diez, 3. kaletik Eneko Elizasu, 4. kaletik Manuel Baras eta 5. kaletik Manu Agirrezabal. Markarik onena Eneko Elizasuk du 2 minutu eta 84 euneneko. Beraz ikusi beharko, bera 3. kalean izango da. Bueno, 3 igerilari ikusten ditugu, 3 eta 4 eta 5 kaleetan. Beraz pentsatzekoa da, Aitor Diez ez dela izango, txanda honetan. Hortxe abiatu dira. Lehenengo 25 metroak, ez dago abantaia Garbirik oraindik. Nahiko estu kontua, 3. kaletik orain pixka eta aurrera eseago, Eneko Elizasu, berak du markarik onena. 2 minutu. Hortxe 50 metroak eginda. Eneko Elizasu pixka bat aurre hartzen orain 2. posturako lehia politia ikusten ari gara 4 eta 5. kaleetan. Manuel Baras eta Manu Agirrezabal hortxe pare-parean. Eneko Elizasu, buruntzaldea taldekoa, 3. kaletik buruan. Eta 2. posturako hortxe. 4 eta 5 kaleetan. Manuel Baras Ordiziatik eta Manu Agirrezabal Zarauz taldetik. Tartea irekitzen jarraitzen du. Eneko Elizasu garaipena berarentzako izango da bai ala bai, baina atzean dago borroka, hor 2. posturako 4 eta 5. kaleetatik doaz. Eta hortxe dago borroka. Parean dira momentuz.
Zertxo baita aurrera xeago Ordiziarra, baina hortxe pare-parean dira, pare-parean. Garaipena bagenekien, 3. kaletik, eta 2. postuan, 4. kalea, 2. postua, Manuel Barasentzat, Ordiziarrarentzat, eta 3. Manu Agirrezabal, 5. kaletik. Garaipena beraz, esan bezala, Eneko Elizasu, Buruntzaldea taldekoa, berak zuen markarik onena, beraz espero genuen, garaipena. Eta orain, emakumezkoetan, 200 bizkar estiloan ikusiko dugu. Serie bakarra izango dugu, kasu honetan. 3 igerilari, 2. kaletik, Irati Odriozola, Igartza taldekoa, 3. kaletik Nerea Gorjon, Ordiziarkoa, eta 4. kaletik Leire Berbel, Igartzakoa baita ere. Hemen markarik onena, Ordiziarrak du Nerea Gorjonek, 2 minutu eta 37 segundo. Hortxe, segituan abiatuko dira. Esan bezala, bizkarra estiloan, 200 metro. Hortxe, abian. Ea ba, zer ikusten dugun orain honetan. Bueno, dagoeneko ikusi daiteke Ordiziarra aurre hartuta, Nerea Gorjon. Lehen 25 metroetan. Eta tartea zabaltzen jarraitzen du, hasiera honetan. Bigarren posturako, bueno, 2 eta 4. kalea pare-pare doaz. Igartzako 2 gerilariak, Irati Odriozola eta Leire Berbel. Baina Ordiziarra aurre hartuta soberan. Orain pixka bat aurrera xeago 4. kaletik. Leire Berbel. Igartzako 2 gerilarien artean, markarik onena Leirek du, baina, bueno, segundu bat besterik, ez 2:52 eta 19 uneneko, Iratik 2:53 eta 90 uneneko. Garaipena badakigu, Ordiziarrantzareko izango dela, eta Igartzakoen artean badirudi orain Leirek aurre hartu diola dezente gehiago, Iratiri. Honen tartea esan genezake nabarmentxegoa dela. Ez usteko handirik ez badago, hortxe Ordiziarra Nerea Gorjon lehenengo, 2. Leire Berbel eta 3. kaletik Irati Odriozola. Hortxe Nerea Gorjon azken txampan, sartuta 200 metro hauen azken txampan. Hortxe, amaitu du, Ordiziarrak dagoeneko, eta hortxe 2. postuan Leire Berbel, eta 3. iritsiko da Irati Odriozola, 2. kaletik. Orain, berdina ikusiko dugu, baina mutiletan, 200 bizkar estiloan, hemen 3 igerilari izango ditugu. 2. kaletik Xiker Etxeberria, Ordiziako taldetik, 3. kaletik Hendik Amate, hau ere Ordiziarra, eta beste Ordiziar bat, 4. kaletik Aimar Aramendi. Beraz, garaipena etxean geratuko da, bai ala bai, txanda honetan. Markarik onena, Hendik Amatek, 2 minutu, 14 segundu, 85 uneneko. Eta beste bien artean,
Ba, segundu bat besterik ez, Xiker Etxeberriak 2:43, Aimar Aramendik 2:22. Beraz, nahiko paretsu bigarren posturako lehia. Ba, hortxe igoko dira. Bueno, ba, kasu honetan bi ikusten ditugu, bigarren eta hirugarren kaletik. Beraz, Aimar Aramendi ez da, irtengo. Beraz, Xiker Etxeberria eta Hendik Amate 2 eta 3 kalean, biak ordiziarrak. Hortxe, dagoeneko aurre hartzen 3. kaletik. Hendik Amate berak du nabarmen gainera, marka hobea, 2:14. Eta lehen luzean dagoeneko, lehen 50 metrotan ikusten dugu berari dela nagusitzen arazorik gabe. Hortxe, lehenengo 50 metroak eginda. Metroak Laister. Lanerdiak egingo dituzte orain. Hendik Amateak berehala. Pixka bat eranduxeago. Xiker Etxeberriak. Hortxe metroak, Lanerdiak. Arazori gabe nagusituko da. Hendik Amate. Gero, ikusi beharko litzateke marka hobetzen duen, eta hori, baina, denbora referentziari kasu honetan ez dugu, eta ezin jakin, une honetan behintzat. Eta azken 25 metroetan sartuta orain. Hendik Amate. Azken metroak. Hortxe amaituko du ordiziarrak. Listo. Eta segituan iritsiko da Xiker Etxeberria. Oraintxe iritsiko da. Hortxe amaitu ditu lanak. Amaituta 200 metro bizkar estiloan, orain emakumezko txanda izango da 1 metro tximeleta estiloan. Bineska izango ditugu, 3. eta 4. kalean, biak ordiziarrak, 3. kaletik Ane Iturriotz, eta 4. kaletik June Lizaso. Ane Iturriotzek minutu eta 11 segunduko marka, eta Juneren denbora referentziarik ez dugu. Beraz, zer ikusten dugun, zala 1 metro, beraz lau luze tximeleta estiloan. 3. eta 4. kalean, biak ordiziarrak, Ane Iturriotz eta June Lizaso aurren ez urren. Hortxe jarriko dira bian. Abiatu dira. Ikusi behar, June Lizaso, ez dugu, esan bezala demora referentziarik. Baina momentuz, dagoeneko aurre hartuta lehen luzean, 3. kaletik Ane Iturriotz. Nahiko nabarmen. Oraintxe Lanerdiak burutzeko bidean. Oraintxe 50 metro Anerentzat. Eta June segituan iritsiko da. Hortxe 50 metro berantzat ere. Azken biluzeak. Nagusitasun osoz, 3. kaletik
Ane Iturrioz nagusituko da. Eta laugarren kaletik pixka bat gehiago kostatzen ari zaio June Elizasori, baina bitxiko da, noski. Hortxe, bere amaitzen Ane Iturrioz. Hortxe amaitu du. Bere denbora ez dakigu, baina hortxe amaitu du. Eta atzitik datorrena orain June Elizaso da. Hortxe da, orain txeritsi da. Hau beraz amaitu zaigu, orain modalitate berdinean. Mutilak izango ditugu, 2 serie. Lehenengo seriean, 3 mutil. Bigarren kaletik, Elio Jona Kuki lehen ikusi dugu goizean, Zarauztarra. Bera joango da, bigarren kaletik. Hirugarren kaletik, Iker Gorostegi, Buruntzaldea taldekoa. Eta laugarren kaletik, Xuban Arrieta, Zarauztarra. Hala. Lehen bigarren eta hirugarren kaletatik aterako dira. Ikusten dugu 5 igerilari ditugula, beraz, bi txandak, bi seriak batean jarri dituztela esan genezake. Orain aurre hartuta 6. kalea. Baina 3. kaletik ere estutzen ari da, eta orain Lanerdiak egingo dituzte 50 metro orain, Lanerdietan. 6. eta 3. kalea lehen posturako lehian. Hortxe, azkeneko luzean, eta lehia estu-estua orain 3. kaletik aurrean. 3. eta 6. kaleen artean dago, hortxe dago lehen posturako lehia. Ea ba, 3. eta izango da, 3. kalea, 6. kalea 2. eta lehen kalea 3. Orain bi seriak juntatu dituzten ez dakit, ziur zein diren. Esango nuke lehen kaletik Eliot Jona hori 2. izan da. Baina ez dakit, garaipena eta 2. postuan hor irabazi duten. Eta orain emakumeak izango ditugu. 100 metro braza estiloan. Kasu honetan, printzipioz bi serie ditugu. Gero badakizu, aldaketak izaten dira, txapelketan zer eta oraintxe ikusi dugun bezala, gizonezkoetan tximeleta estiloan bi serie egitekoak ziren, baina azkenean bakarra egin dute. Eta orain, esan bezala, 100 metro braza, eta ikusten ditugu, 3 igerilari bakarrik, lehen 3 kaletan. Beraz, pentsatzekoa da. Nerea Madina izango dela, lehen kaletik Zarauzkoa. Nora Jimenez 2. kaletik, Zarauztarra baita ere. Eta 3. kaletik, pentsatzen dut, ez dakit Uxue Llorente izango den igartzako edo. Pentsatzen du baietz, bera izango dela, lehen 3 kaleak. Esan bezala, 100 metro, braza estiloan. Lehen 25 metroak eginda. Eta aurre hartuta lehen kaletik, baina justu, gutxigatik. Lehen kalean aurre hartuta. Naroa Madina. Hortxe, 3. kaletik ere estutzen ari da gauza, Uxue Llorente. Igartza taldeko igerilaria. Hortxe dabiltza, lehen eta 3. kalea nahiko justu, eta, 2. kaletik ere dabilena ez da oso batzean geratzen ari.
Azken luzean sartuko dira orain. Azken luzean eta oraindik ere lehia dago, lehen posturako. Lehia dago, hemen Uxueren marka dugu, bata 33koa eta Naroa Madinarena, lehen kaletik doanaren markarik ez dugu, referentziarik. Hortxe izango dute. Uste Naroa pixka eta aurrera xeago dagoela. Azken metro hauetan. Esango nuke, berarentzako lehen kaletik Naroa Madina Zarauztarrarentzat izan dela garaipena, bigarren Uxue Llorente, igartzakoa eta hirugarren Nora Jimenez Zarauztarra baita ere. Orain estilo berean, 100 metro braza, bigarren txanda izango dugu emakumezkoetan. Hemen printzipioz 6 igerilari ikusteko gara. Ikusi beharko guztiak diren, esango nuke laugarren kalean ez dagoela inor. Beraz, kasu honetan, Mari Ezkurrena Arrua Berrena izango litzateke ez dagoena. Lehen kaletik beraz, Ines Arobe, bigarren kaletik Izaro Audikana, hirugarren kaletik Arazi Etxeberria, bosgarren kaletik Arazi Lopetegi eta seigarren kaletik Naiara Zurutuza. Markarik onena hemen Arazi Etxeberriak du, bat 24, justu, euneneko hori. Hortxe abian dira, printzipioz hirugarren kaletik aurre hartu da Arazi Etxeberria. Berak du marka. Lehenengo 25 metroetan dagoeneko ikusten dugu. Arazi Etxeberria aurre hartuta dagoela, bigarren postuan Izaro Audikana, hau ere buruntzaldea taldeko igerilaria. Oraintxe lanerdia gurututa, azken 1 metroak izango dituzte, biluze. Eta hortxe, buruntzaldea taldeko bi igerilariak izango dira lehen biak, seguraski. Aparteko ezusteko hori gertatzen ez bada. Eta garaipena Garazi Etxeberriaren izan beharko luke. Hortxe, azken luzean sartuta. Lehen postuan Garazi Etxeberria eta estutzen ari zaio, taldekidea. Izaro Audikana, baina berarentzako izango da garaipena. Eta, Garazik marka hona egin badu, Izaro gabian hobetuko zuen bere, 3 segundo atzerago zuen. Garazirena baino 3 segundo atzerago zuen marka, eta, hortxe, buruntzaldeak taldeko bi gerilariak lehen postuan, bosgarren kaletik Garazi Lopetegi, okerezkonago. Eta orain gizonezkoetan ikusiko du, gizonezkoetan braza estiloa. 1 metro, kasu honetan printzipioz 6 igerilari. Guztiak diren. Bai, 6ak dira. Okerezpanago, beraz, lehen kaletik Jon Pelaio, buruntzaldea taldekoa. Bigarren kaletik Iker Altuna, Ordizia taldekoa. Hirugarren kaletik Daniel Triska, Ordizia Raure. Laugarren kaletik Rodríguez Kortabarria, Zarauz taldekoa. Bosgarrenetik Oier Makibar eta seigarrenetik Aner Iribar, Zarauzkoa. Hemen markarik onena Daniel Triskako, minutu eta 11. Hortxe abiatu dira eta Triskak berak sekulako irtera izan du. Reakzio osona. Eta hortxe ikusten ditugu 3 eta 4 kaletan lehia momentuz Daniel Triska eta Rodríguez Kortabarria diek dute markarik onena. Iker Altunak ere hortxe du, bat 12an. Eta hortxe ikusten dugu lehia, 2 eta 4 kaletan. Orain aurre hartuta, 3. kaletik Daniel Triska. Azken biluzeak. Hortxe aurre hartuta, esan bezala Triska. 4. kaletik 2. postuan Rodríguez Kortabarria eta 3. Iker Altuna, Ordizia taldekoa. Eta azken metroetan sartuta, garaipena Triskarentzako izango da, arazori gabe.
bigarren postuan laugarren kaletik Rodriguez Kortabarria eta hirugarren Ordiziako taldetik Iker Altuna izango dugu. Hortxe amaituta lanak. Eta orain hortxe laugarren, bosgarren kaletik Oier Makibar, bosgarren lehen kalean dabilen Jon Pelaio izango da, eta kasu honetan txandako azkena, seigarren kaletik Aner Iribar. Hortxe amaitu dute, eta orain printzipioz 800 metro libreetan igerilari bat dago, emakumezkoetan, Ametsa Oñederra. Eta hortxe ikusten dugu, dagoeneko prest da. 800 metro libre. 12 minutu eta 15 segundan du marka. Zarauzko igerilariak. 12 minutu eta 15 segundu. Era bakar-bakarik, biliko da. Igerileku guztian. Honen ostean, 50 izango ditugu, 50 metro, bi luze besterik ez. Hor izango ditugu emakumezkoetan 3 txanda, gizonezkoetan beste 3 txanda. Jende ugari, ikusiko dugu. Ondoren 50 metro bizkar estiloan. 200 metro estiloak ere bai, eta azkenik erreleboak. 200. Baina esan bezala orain parte hartuko duena. Ametsa Oñederra, Zarauz Baleako igerilaria, 12 minutu, 15 segundutan du marka. 800 metro estilo librean, ikusi beharko, marka gainditzen duen. Hori ez dugu jakingo hemen, baina ea lortzen duen. Baimena ematen dioten, trampoline begotzeko. Martxoaren bai horien prestatzen ari da, eta horreko jetxe ditu. Baina, badirudi, arazotxoaren bat edo gauzak apuntatzen ari dira. Xerat itxaran beharko da. Orain bai, orain txegoko da, trampolinera Ametsa Oñederra esan bezala 800 metro libre, beraz luze joko du honek. Marka 12 minutu eta 15 segunduetan du. Beraz, zer ikusten dugu. Horatuko dizuegu, Gipuzkoako uda txapelketak ikusten ari garela. Ordiziako Majori kiroldegian. Igerilekoan sartuta hemen bero egiten du. Eta horren ikusten ari garena, 800 metro libre emakumezko bat kasu honetan. Igerileku guztian igeriari dena, Zarauz Balea taldeko Ametsa Oñederra. Hortxe lehen 100 metroak orain arte egin duena beste 8 bider egin beharko du. Beraz, ez da gutxi lehen luzeago amaitzean beste 27
Hortxe momentuz, igerian ametsa, oino derra. Esan bezala, 8 metro beraz denbora beharko du. Marka 12 minutu eta 15 segunduetan du. Beraz, hor inguruan ibiliko da, gora bera. Eunda 50 metro egin ditu dagoeneko. Beste 25 luze, kasu honetan. Talen aipatu dugu, bakarri igeri egiteak, ez dakigula, onura den edo txarrerako den, ze ondoan kompetentzia egitea beti estutzen duzu gehiago, pentsatzeko modua da, baina gero agian batek ez dakit bakarrik gehiago estutzen du bere burua, edo bueno, hori subjetiboa izango da noski, baina ritmoak seguraski hobeto kontrolatuko direla agian bakarri joan da, lasaiago zure buruarekin. Nolabait hizketan, buru barruan. Eta hortxe, beste 23 luze oraindik ametsa oinederrari negatzen zezkion luzeak dira horiek, 8 metroak burutzeko. Esan bezala, honen ostean 50 metro libre izango ditugu emakumezkoetan 3 txanda, 3 serie, eta gero gizonezkoetan beste 3 serie. Hauek, bi luze besterik ez dira, 50 metro, esplosiboak. Beraz hor lehia politia ikusiko dugu. Eta ea ba. Ez dakit bere denbora hobetuko duen, baina hortxe ari da luzeak eta luzeak egiten. Gerilari gutxi ikusten dugu, distantzia luzeko probetan. Esaterako berez hau amaitzean, 1500eko 2 proba ziren. Bueno, gizonetan emakumezkoetan 1500koa, baina ez da inor bertan. Beraz, noski ez dituzte lehiatuko, inor ez dagoelako. 19 luze, honekin faltako zaizkionak 8 metroak osatzeko. Hortxe doa, pixkanaka, bere ritmoan. Hemen noski gestionatu beharra dago, hemen indarrak neurtu beharra daude. Proba luzea baita. Eta nekatzen da, Ni nire horrek, igeri justu. Egingo nituzke 3 luze, justu. Baina horretarako gogor lan egiten dute eta ohituak dira, esfortzu hauetara. Hamabost luze orain, 15 luze, 8 metroak amaitzeko, oraindik bada zerbait. Normala da, hor jartzen diote zenbat luze geratzen zaizkion, ze bestela kontua galduko du, hainbeste buelta ematen ari den honetan, ze hor
nahiko lan izango dituzu. Igerian, orain kontatzen ibiltzeko, zenbat itzuli falta diren. Hortxe, orain pareta jotzen duenean 13 itzuli, 13 itzuli. Esan bezala, bere marka 12 minutu eta 15 segunduan du. Eta, bueno, espero dugu marka hobetzen duen. Markak, bueno, gaur hobetuko ziren, pentsatzen dut, baina atzo ere atletismoan ikusi genituen, Aupa telebistan hor YouTubeen ikusi dezakezue, berremankizuna, ikaragarria atzo ikusi genuena, mitinean, ordizian, Joko Olimpikoetako minimak hautsita, Espainiako minimak ere lortuta, munduko markarik onena, aurtengo munduko markarik onena ikusi genuen, 800 metroetan, emakumezkoetan. Bera izan zen nahi zuzen, Joko Olimpikoetako minima hautsi zuena, bat 56ko denborarekin, ikaragarria ikusi genuen atzo, ikaragarria. Ordizian bizi izan genuena. Eta esan bezala gaur ere hemen, no? Maila bajoagoa, baina ariko dira, batzuk beraien marka pertsonalak eta hobetzen. Horretarako daude eta hemen. Ba, bueno, azken txampan, bueno, hendik geratzen zaio, baina azken txampan esango dugu, ze 800 metro asko dira. Eta, laizter, bederatzi luze geratuko zaizkio, hau amaitzean, beste bederatzi. Lan erdia baina gehiago egin ditu bintzat. Beraz, ea ba. Hortxe, azken zazpi itzuliak izango ditu orain, Beste zazpi luze. Orain bai azken txampan sartua dela. Hementxe, ja, azken txampan orain bai, azken luzeak egiten, Ametsa Oñederra, Zarauzko igerilaria, azken luzeetan sartuta. Hortxe du. Amaitzean 100 metro, faltako zaizkio, azken 100 metroak. Azken lau luze. Hortxe sartuko da, azken 100 metroetan. Hortxe. Azken lau luze. Ea ba. Pena ez dugula, demora referentziari, baina... Hortxe, azken lau luzeak, 3 terdi orain. Ametsa Oñederra. Zarauzko igerilaria. Bera bakarrik, igerileku osoan. Azken 50 metroak izango ditu Laizter. Hortxe, azken bitzuli. Azken biluze izango ditu. Bera izan da, hemen parte hartzen ausartu den bakarra, 800 metroetan.
gaurkoan ikusi dugun luzeena, 8 metro. Eta bentsi, azken luzean sartuta dagoeneko, azken luzean. Azken luzean sartuta, ametsa baina ederra, Zarauzko igerilari, ametsa bukatuko ditu lanak. Denbora luze zigerian, egoin ostean. Hortxe ba, 3. galetik bera bakarrik. Hementxe amaituko du. Hortxe ba, lanak amaituta. Xamezala ez dugu denbora erreferentziarik. Momentu honetan behintzat. Beraz ezin jakin, bere marka hobetu duen. 12 minutu eta 15 segundukoa. Eta esan bezala honen ostean, orain 50 metro datoz, orain lehia politia dator. Emakumezkoetan lehenik eta behin, 50 metro libreetan, 3 serie izango ditu. Hortxe ikusten ditugu dagoeneko preste, 50 metroi aurre egiteko. Berez, 3 igerilari parte hartzekoak ziren, baina momentuz bintzat 2 ikusten ditugu. Ikusi behar, zein kalean, ze kalek utxe egin duen. Ez dakigu ze pasa den, baina 2 igerilariak badoaz. Trampolin ingurutik. Beraz ez dakigu ze pasa den. Pentsatzekoa da, lehen seria bertan bera geratuko zela. Arrazoiak ez dakizkit, baina pentsatzekoa da, lehenengo seria bertan bera geratu dela. Beraz, 2. serian, hemen 6 igerilari izango ditugu, lehen kaletik Nora Jimenez, Zarauzkoa, 2. kaletik Uxue Garmendia, Hernani Kirol elkarteko igerilaria, 3. kaletik Naiara Zurutuza, Igartzakoa, 5. kaletik Miren Sarobe, 6. kaletik Arazi Lopetegi eta 5. kaletik eta 6. kaletik Ines Sarobe, Zarauzkoa. Hortxe abiatu dira, esan bezala, 50 metro, bi itzuli besterik ez dira, 2 luze besterik ez, markarik onena, kasu honetan. Naiara Zurutuzak, 32 segundu eta 3 eguneneko, ea ba, lehia estua. Azken itzulia, hementxe, azken 25 metroak aurretik. 4. kalean, Miren Esarobe. Buruntzalea daldegoa, berak emarango du, garaipena. Hortxe ba, peral nengo, 2. 5. kalea esango nuke, Garazi Lopetegi. Eta 3. ez dakit, 2. kalea izan ez ote den. Miren Uxue Garmendia. Garaipena bintzat, Miren Sarobe, 4. kaletik Buruntzaldea taldeko igerilaria. Ez zuen berak marka, baina berak egin du. Garaipenerako meritua txanda honetan. Eta orain 2. serie izango dugu, beste 6 igerilari hemen. Printzipioz bintzat. Lehenengo kaletik Saioa Elola, 2. kaletik Arazi Zabaleta, 3. kaletik Dorleta Garzia, 4. kaletik Nora Imaz,
bosgarren kalean ez dago, Judith Resa, beraz, 6. kaletik, Ane Iturrioz. Eta 2. kale ere ez dago, Garazi Zabaleta ez dago. Hortxe abiatu dira lau igerilari beraz, 2. eta 4. kaleak ez daude. Eta hortxe, hemen markarik onena Dorleta Garzia du. Kasu honetan, 3. kalean da bilena. Eta bera doa, orain azterketa buruan justu, baina bera doa. 3. kaletik Dorleta, garaipena beretzat izango da, azken metroetan sartuta gauden honetan, eta 2. 4. kaletik Nora Imaz, eta 3. ez dakit, naiz konturatu, 6. kalean edo lehenengoan izan, 3. postua. Baina garaipena bintzat Dorleta Garziak eraman du, berak zuen marka, eta 4. kaletik Nora Imaz 2. Buruntzaldea taldekoa. Eta orain bai, badirudi, lehenengo txanda, orain 3. pasa dutela, beraz, orain izango ditugu. Pentsatzekoa da, Uxue Llorente eta Ametsa Oñedera, bueno, Ametsa Oñedera 800 metroak egin dituena da, beraz, ez dakit. Bera den edo, agian, bera izango da, pentsatzen dut. Esan bezala, hau lehen seria zen, baina orain 3. bezala. Eta ez dakit, agian Ane Amas izango da, ez dakit, Kasu honetan, Zarauz taldeko igerilaria. Esan bezala, Ametsa Oñederrak 800 metro egin berri ditu eta nekatuta ganarko luke. Eta hortxe, azken metroetan, sartuta, garaipena 3. kalean da. 3. kalean, pentsatzen dut, Ane Amas izango dela, pentsatzen dut. Pentsatu nahi dut, pentsat. Eta 2. kaletik, hau bai, Uxue Llorente, Igartza taldeko igerilaria. Hauxe zen lehen seria, baina, bueno, 3. pasa dute. Eta orain gizonezkoak izango ditugu, mutilak, lehen serian, 3 mutil izatekoak ziren, momentuz 2 ikusten ditut. Beraz, pentsatzekoa da 2 arituko direla. Kasu honetan, 3. eta 4. kaletik, beraz, Jurgi Xukuntza eta Aimar Aramendi. Jurgi Buruntzaldea taldekoa eta Aimar Aramendi Ordiziarra. Eta hemen lehia oso politia ikusiko dugu, Jurgik marka 29 segundu eta 85 eunenekotan du. Eta Aimarrek segundu bera, 29 segundu eta 80 euneneko. 5 euneneko aldea besterik ez. Hortxe, lehia estu-estua. Lehen 25 metroetan. Hortxe, oso paretsu, esan bezala, lehia estu-estua, markak biak ia bera dute. 5 eunenekoren gati besterik ez dago aldea. Eta hortxe, garaipena 4. kalean esango nuke bai. Kasu honetan, Aimar Aramendirentzat. Aimar Aramendi garaipena. 2. Jurgi Xukuntza. 2. txanda orain. 2. seria, hemen 5 igerilari. 5 igerilari. Lehenengo kaletik Rodríguez Kortabarria. 2. kaletik Iker Muruamendiaraz. 3. kaletik Gaizka Rodríguez, 4. kaletik Arkaitz eta Boada, eta 5. kaletik Xavier Huitzi. Rodríguez Kortabarria, Zarauzkoa. Muruamendiaraz Ordiziarra, Gaizka Rodríguez, Arkaitz eta Boada, biak Zarauzkoak eta Hernanitik Xavier Huitzi. Hortxe, eta hemen ere lehia estu espero dugu, Gaizka Rodríguez eta Arkaitz eta Boadaren artean. 28 segunduko marka biek, 3 euneneko aldea bata bestearen artean. Eta aurre hartuta, oker ezpanago 3. kaletik, Gaizka Rodríguez, azken metroak, hortxe lehenengo garaipena berak eman dugu, arazori gabe, Gaizka Rodríguez lehenengo postuan, 2.
Hortxe ibiliko dira, laugarren eta bigarren kalea. 2 eta lau esango nuke Iker Muruamendieraz bigarren agian, eta Arkaitz dagoa da hirugarren, hortxe ez dakit. Bigarren eta hirugarren postuak oso argi ez dira geratu, baina garaipena egitze Gaizka Rodriguez entzat. Hortxe, 28 segundu ziren, eta leia politia. Eta horrein azken seria ikusiko dugu gizonezkoetan, azken seria, 50 metro libre, estilo librean. Hemen beste 6 igerilari, hemen kale guztiak okupatuta ikusiko ditugu. Beteta, lehen kaletik Xiker Etxeberria, Ordiziarra, bigarren kaletik Manuel Baras, Ordiziarra, hirugarrenean Manu Agirrezabal, Zarautz balea taldekoa, laugarren kaletik Kepa Arratibel, Ordiziarra, Eliot Jona Kuki, bosgarren kaletik, Zarautz balea taldekoa, eta Somobila Herrero, Buruntzaldea taldekoa, 6garren kaletik, markarik onena, hemen Manu Agirrezabalek du, 26 segundu, eta 7 euneneko. Baina oso lehia estu izango du, Kepa Arratibel ere, 26 segundu, 18 euneneko, beraz hortxe dira. Hortxe abiatu dira, dagoeneko esan bezala leia politia espero dugu printzipioz 3 eta 4garren kaldekoen artean, baina, bueno, 5garrena ere sendo atera da. Eliot Jona Kuki. Eta hortxe. Eliot Jona Kuki Zarauztarra eta 4garren kaletik Kepa Arratibel lehen posturako lehian, ezin jakin, esango nuke. Zertxo baitegatik agian Kepa Arratibel, azken unean aurreratu dela. Eliot Jona Kuki bigarren eta hirugarren ez dut ikusi. Nahizo hartu, denak nahiko paretxu iritsi dira eta zaila izaten da. Hemen ez dut perspektiba zuzena eta zaila esatean hork ikutu duen lehenik pareta. Baina, bueno, hemetxe, 50 metro libreak amaitu zizkigu, eta orain 50 metroetan jarraituko dugu, baina bizkar estiloan, orain emakumezko lehenik eta behin, hemen 2 serie printzipioz, eta gero gizonezkoetan igerilari bakarra izango dugu. 50 metro bizkarrean, indika mate, lehen ikusi dugu baita ere, indika mate. Baina esan bezala horrein emakumezkoen txanda, kasu honetan 3garren eta 4garren kalean ikusten ditugu, 3garrenean Helene Altuna, Ordiziatik, eta Libe Gaztañares 4garren kaletik, Zarautz taldekoa, markarik onena Helenek du. Ea ba. Hortxe ba, Helene printzipioz pixat aurre hartuta, lehen 25 metroetan bera da buruan, eta azken metroetan hemetxe Helenek abantai hartu dio, biraketa horretan, eta berarentzako izango da garaipena, bigarren beraz Libe Gaztañares, Zarautzekoa garaipena, Helene Altuna, Ordiziarrak. Hori lehen serie izan da, bigarren serie izango dugu orain, printzipioz 5 igerilari, hemen lehen kaletik Naroa Madina, Zarautzkoa, bigarren kaletik Leire Berbel, Gartzakoa, 3garren kaletik Aintzane Xarobe, Buruntzaldea taldekoa, Nerea Gorjon, 4garren kaletik Ordiziarra, ikusi dugu lehen baita ere, Irati Odriozola baita ere, 5garren kaletik Gartza taldekoa. Hemen marka eta nabarmen, beste baina hobea Aintzane Xarobek du, 31 segundu eta 53 euneneko. Urrengo markarik onena, 3 segundu gehiago da, beraz, nabarmen nabintzat aldea. 3garren kalean, Aintzane Xarobe. Ea ba. Bueno ba, mentxe hasiko da, 50 metro bizkarra estiloan emakumezkoen bigarren seria, 3garren kalean, favorito nagusia, Aintzane Xarobe, Buruntzaldea taldeko igerilaria. Eta dagoeneko buruan dena. Hortxe, lehenengo 25 metroetan dagoeneko Buruntzaldea taldeko igerilaria aurre hartuta.
Eta azken luzean, Aintzanek ez du arazorik izango, sekulako aldea gainera. Ez da arraza, 50 metro eta makarrik alde hori ateatzea, baina garaipena Aintzan esarau gera mango du, 3. kaletik, 2. postuan, 4. kaletik Nerea Gorjon, eta 3. posturako Leia izango da, baina 2. kalea. 2. kalean Leire Berbel. Leire Berbel, eralentzako 3. postua. Eta orain, gizonezkoetan, bakarra izango dugu. Kasu honetan, Endika Mate, lehen ikusi dugu, goizean, okerezko nago. Ordiziarra hau, 30 segundu eta 8 uneneko du, marka. 30 segundu eta 8 uneneko. Era bakar barik, arituko da. 50 metroa. Eta honen ondoren, 200 metroak izango ditu. 200 metro estiloetan, ondoren erreleboak eta kitxo. Baina orain badugu, baduzko serie batzuk. 200 metro estiloetan emakumezkoen serie bakarra izango dugu, gizonezkoetan 2 eta gero erreleboetan bakoitzetik, gizon eta emakumezkoetatik bakoitzetik 2 serie. Beraz, hortxe, samizala, Endika Mate. Atera da, dagoeneko, 1 metro besterik ez dira, 50 metro besterik ez dira, eta hortxe egurrean hortxe azken metroetan sartuta dagoeneko. Hortxe doa. Hemen txebukatuko du. Eta hortxe amaitu du bere lana, Endika Matek, esan bezala. Honekin amaitu dira, 50 metro bizkarra estiloan amaitu da. Gauza bat egingo dugu, mugikorrean hasiko naiz. Kronometratzen. Demora zehatza ez dut izango, baina bintzat ideia bat egiteko, markatik nola ibili den. Eta orain emakumezkoetan, 200 metro estiloetan. 3 igerilari izango ditugu, 2. kaletik Elene Alberdi, Ordiziarra, 3. kaletik Naia Goenaga eta 4. kaletik June Lizaso, Ordiziarra. Markarik onena, kasu honetan, Naia Goenaga, 2 minutu 54 segundo. Hortxe, abitu dira. Eta eman digu, kronometroari, beraz, ikusiko dugu, Orain, datu gehiago izaten ditugu. Eta garri, 4. kaletik, June Lizaso aurre hartuta, Orain. Azken metroak Tximede eta estiloan lehenengo 50 metroak orain. Orain bizkar estiloan 2. metroak. Egunez 50 metroak, bakatu. Esan bezala aurretik, 4. kalean June Lizaso. 2. posturako Leia gehiago dago. Elene Alberdi eta Naia Goenagaren artean. Hortxe 100 metro egiteko bidean. 4. kaletik June Lizaso. Orain brazan arituko da. Hortxe brazan sartua dira 3 orain. Junek, abantaila garbia, Eta 2. posturako Leia. Elene eta Naiaren artean. Hortxe lehen postuan nahiko garbi, 2. posturako Leia estuago dago. Ikusi beharko, azken 100 metroak krol estiloan nor gaientzen den. Printzipioz, June lahazteketa buruan eta gerturatzen ari zaizkio, beste biak. Ez dakit, indartsuei atera ote den. Eta oraintxe azken 100 metroak krol estiloan.
Ea ba, hemen ikusiko da. Nork irabazten duen. Ba, tartea jaten ari zaio, nahiagoena da. Orainik ere usten dio June Lizasok azken 25 metro. Azken 25 metro. June Lizasok ondo usten dio abantaiari. Bai, berak eramango du. Hortxe, bigarren nahiagoenaga, hirugarren Helene Alberdi. Eta nik kronometratu dudanaren arabera 2:43. Beraz, marka egin du. June Lizasok 3 minutu eta 2 segundan zuen. Nere kronoaren arabera 2:43, beraz, jetxi du seguru. Nere mobileko kronometroa zehatza ez da, baina 8 segunduko atzerapena bintzat ez du. Beraz, hortxe, Bueno, eta orain gizonezkoen txanda, estilo berean, barometro estilos, mentxe. Lehen txanda, 3 igerilari, bigarren kaletik, Aner Iribar, ikusi dugu. 3. kaletik Iker Sarasua eta 4. kaletik Ander Gutierrez. 3 Zarauzko igerilariak. Eta, bueno, denbora hartuko dugu hemen ere. Hortxe igoko dira. Orain zalantza jarri zaitze. 3 Zarauzkoak esan dut, hemen ala jartzen du, baina txapelak desberdina dira, ez dakit. Ea ba, tximide eta estiloan orain. Eta aurre hartuta dagoeneko 4. kalean. Bizkarra estiloan, 2. metroak. Iker Sarasua bintzat bai dela aleian, baina ez da hor baten bat txapelak ez berdin dira eta beraz, bueno, ez dakigu zehazki zein dire, baina hortxe, lehen postua mitzat 4. kalea. Orain, brazari ekingo diote. Hortxe, bueno, eta pixkanak agerturatzen, 2 eta 3. kaletik. Eta bai, hartu diote, utxi dagoeneko hartu diote, pare-parean dira, orain, 3. Pare-parean eta orain atzean geratzen hasia dena, 4. kaletik doan igerilaria da. Orain arte lehen postuan joan dena, orain atzean geratzen ari da. Eta orain trolean, azken 1 metroak, ea ba. Momentuz garaipena 3. kalean da. Azken 25 metroetan sartuko dira. Baina estu, 2. eta 3. kalea estu. Hortxe. Hortxe, 3. kaleak eramango du nik uste. Bai, 3. kalea izango da garaipena, 2. kalea eta 4. kalea 3.
orain bigarren serie ikusiko dugu, eta ea, ez da egitea berre masumatzen dugun, igerilariakin zer. Aldaketak izaten dira, eta... Bueno, ea. Ba, hemen... Lau igerilari ikusten ditugu. 5 ditugu hemen, beraz... Bat falta da. Lehen kaletik Mikel Etxeberria, oker ezpanago, Zarauzkoa. 3. kaletik Daniel Triska, lehen ikusi dugu, baita ere, Ordiziarra. 4. kaletik Xuan Arrieta, eta 5. kaletik Oier Makibar. Hemen markarik onena. Daniel Triskak berak du, lehen baita ere, berak zuen. 2-24-26, nabarmen hobea, besteek baino. Daniel Triskak. 2-24 eta urrengo markarik onena Xuan Arrietak du, baina 2-33, osea, beraz, 9 segundu gehiago. Baina, bueno, momentuz behintzat. 3. kalean Daniel Triska ondo, baina Xuan Arrieta eusten ari zaio, Eusten ari zaio, orain, bizkar estiloan, 2. metroak. Hortxe orain, pixka bat aurre hartuta Triska. Bere marka 2-24, 2-26 honeneko. Eta hementxe lehen 100 metroak burutuko dituzte. Praza orain. Eta esan bezala, Xuan Arrieta, bueno, estutzen, Triskari. Baina orain pixkat aurre hartu dio, Triskak, aurre hartu dio. Xuanek eusten dio, pixkat atzean geratzen ari da, baina eusten dio tarte txiki horri. Orain tarte nabarmena ja, Triska ateratzen ari dena. Tarte nabarmena. Eta segituan sartuko dira, azken 1 metroetan, troll estiloan. Hortxe, azken metroak Triskarentzat. Azken 2 izuluzeak. Eta lan berdina geratzen zaio orain, Xuan Arrietari. 3. postuan 5. kaletik, Oier Makibar. Hortxe, Triska azken luzea izango du. Eta orain tarte nabarmena, krolean ateratzen ari dena. Triska garaipena garbia du. 2. Xuan izango da, baina ea denbora. 2:23 nire kronoaren arabera, beraz, bueno, nire kronoaren arabera marka egingo luke. Segundu bategatik. Eguneneko batzuen kontu izango litzateke, baina, bueno, hori noski, epaien erlojua askoz ere zehatzagoa da. Bera, ikusten dute paretan noiz ikusten duten, eta... Baina, bueno, marka egingo luke, eta, bueno, horrek esan nahi du, Xuan Arrietak ere seguru lortu duela, marka hobetzea. Orain arte, 9 segundu baldea zegoen bien arte, baina kasu honetan ez da izan ala. 9 segundu asko dira eta marka seguruenik hobeto duela, zalantzari gabe. Ba, bueno, orain azkeneko proba izango ditugu, azkeneko proba. Erreleboak. Lau biderreun izango dugu, emakumezkoetan egita bain biseri eta gero gizonezkoetan beste 2. Eta honekin amaituko da. Gaurko jarduna. Pentsatzekoa agian orain atxeden hartuko dutela, zegoizian berdin egin dute. Esan bezala, emakumezkoetan biseri izango ditugu, lehenengoan Zarautz eta Ordizia, eta 2. serian Ordizia, Guruntzaldea eta Igartza. Eta gizonezkoetan gero, lehenengo serian Zarautz eta Ordizia, eta 2. serian Ordizia eta Guruntzaldea. Eta esan bezala, 2 hauekin, 4 biderreuneko azken 4 serie hauekin amaituko da
gaurko jarduna hemen Ordiziatik, gaurko Gipuzkoako uda txapelketa ikusten ari garena. Eta esan bezala, orain atxedentxo bat hartuko dute, beraz, bueno, tartetxo bat hartuko dugu. Eta ondoren itzuliko gara, esan bezala, azken probarekin, 4.200 metroa. Sasoian jartzeko tokia. Majori Altamira. Zeure buruarekin ondo sentitzeko. Majori Altamira. Helburu guztiek dute kabida. Ez dago ezinezko erronkarik. Zatoz eta gozatu zure kiroldegiaz. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak.
dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean ondo sustrai etorkizunera gara matzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da. Ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Bueno ba, hementxe gara bueltan, atsedenaren ostean dagoeneko dei egin dute, erreleboetarako 4 biderreun izango dugu orain esan bezala, emakumezkoetan, gero gizonezkoetan, bakoitzean 2 serie izango ditugu, dagoeneko dei egin diete, igerilariei eta esan bezala, nik eta behin emakumezkoak izango ditugu. Eta lehen txandan Zarautz eta Ordizia izango ditugu, ondoren 2. seriean Ordizia, Gurutzaldea eta Igartza. Beraz ikusi beharko. Lehen bitxanda, gero gizonezkoen txanda izango da, eta honekin amaituko da gaurko jarduna. Eta dagoeneko prest, lehen serieko 2 taldeak, esan bezala, Ordizia eta Ordizia eta Zarautz esan dut, baina esango nuke txapel berde horiek Gurutzaldeatarako direla. Lau biderreun estiloak, Lau biderreun estiloak, ikusiko dugu. Eta... ba, 2. seria ikusiko dugu orduan zuzenean, bai, 2. seria. Hemen Ordizia, Gurutzaldea eta Igartza izango ditugu. Ordizia 2. kaldetik, 4. Gurutzaldea eta 6. kaldetik Igartza. Lau biderreun estiloak, Markarik onena Gurutzaldeak du, 4 minutu eta 54 segundu. Txabiatu dira. Nork hartzen duen aurrean, Bizkar estiloan 25 metroak egitera doaz. Hortxe 25 metroak, eta Ordizia esango nuke, aurre hartuta. Hortxe Ordiziarak aurretik, lehen 50 metroetan. 2. Gurutzaldea, 3. Igartza. Ordizia abantaila gehiago hartzen, gero eta gehiago, eta hortxe azken itzulian Bizkar estiloan. Dagoeneko prest, Ordiziako 2. igerilea, baita Gurutzaldea taldeko ere, Igartzako oraintxe igo da trampolinera. Hortxe Ordiziako 2. oraintxe guretan. Eta baita ere Gurutzaldeakoa, hemen braza estiloan, beste 1 metro. Ordizia aurre hartuta, Gurutzaldea 2. Igartza 3. Hortxe, dagoeneko Bizkar braza estiloan lan erdiak egin da, beste 2 luze. Ordizia aurretik. Ordizia aurretik Gurutzaldea hausten, gerturatzen, pixkat. Orain, braza estilo honetan. Egia politia lehen posturako. Baina printzipioz Ordizia aurretik 2. kaldean. Eta Igartza atzean geratzen. Dagoeneko prest, Ordizia eta Gurutzaldeako 3. txandako igerilariak. Eta paretsu iritsiko dira, Parean. Hortxe, Ordiziakoa eta Gurutzaldeakoa biak, orain guretan. Orain tximeleta. Parean dira. Ordizia eta Gurutzaldea.
Eta oraintxe uretara doa Igartzako 3. igerilaria. Pare-parean doaz, Pare-parean Ordiziako eta Buruntzako igerilaria. 2. eta 4. kaletik sekulako parekotasuna momentuz orain Ordizia pixka bat aurre hartzen. Azken metro hauetan. Azken 25 metroak, tximeleta estiloan. Dagoeneko preso Napolingoran Ordiziako azken igerilaria baita Buruntzaldeako ere. Eta Ordizia ugatuko du pixka bat aurretik, azken 100 metroen falta. Hortxe Ordiziako azkena, oraintxe uretan, Buruntzaldeako oraintxe. Rol estiloan, azken 1 metro. Ea ba. Hementxe ikusiko dugu, nork irabaziko duen. Lehen 25 metroetan esango nuke Ordizia aurretik da, baina Buruntzaldea gertu, Gertu dira, lehen posturako lehia polita ikusiko dugu. Azken 50 metroak. Eta oraintxe ureta dira egin duena, Igartzakoa. Hortxe azken 50 metroetan sartuta lehia lehen postua batik gazte. Orain tartea jandu, Buruntzaldea doa pare-parean dira. Eta badirudi sasoitxu iritsiko dela Buruntzaldeako igerilaria azken 25 metroetara. Aurre hartuta orain, aurre hartuta. Aurre hartuta bai, beraiek eramango dute garaipena. 4. kaletik Buruntzaldeak eramango du garaipena. Eta 2. kalea, Ordizia 2. Eta oraintxe lana bukatzen, Igartza rolean azken metroetan. Hortxe, azken metroetan, Igartzako igerilaria, eta segituan, iritsiko. Hortxe. Markari begirauta nabarmena zen, Igartza ia minutu batzuk zen. Beraz, ikusi duguna ez da harritzeko. Emakumezkoen 2. seria egin dute. Eta orain gizonezko txanda. Hemen, printzipioz, 2 serie genituzke. Lehenik eta behin, Zarautz eta Ordizia, ekarna. Zarautz 2. kaletik eta Ordizia 4. Ez dugu referentziarik, kasu honetan. Hortxe, emakumezkoak dagoeneko amaitu dute. Gaurko jarduna gizonezkoen lehiarekin amaituko da 4. estiloak, eta esan bezala lehenengo seriean Zarautz 2. kaletik, Ordizia 4. kaletik. Honen ostean, beste serie bat izango dugu, azkena, Ordizia eta Buruntzaldea, eta listo. Bizkar estiloekin hasiko dira noski. Ez ikusten ditu, 2. kalean Zarautz, 4. kalean Ordizia. Abiatu dira. Eta lehenengo metro hauetan, pixka bat aurrera esiago Zarautz.
itzuliak izango dituzte hauek, bizkar estiloan. Eta tarte irekitzen. Zarauztarrak. Tartea zabaltzen. Hortxe, dagoeneko prest. Zarauzko bigarren iberiaria, oraintxe trampolina dago dena Ordiziako baita ere. Baina Zarauztarrak nagusi aurretik, orain bigarren aurretara. Eta oraintxe Ordiziakoa bigarren. Braza estiloan. Ordiziak tarte oso nabarmena du, Ordiziak ez, begatu, Zarautzak, tarte oso nabarmena. Braza estiloan, Zarautzak tarte nabarmena du. Erakustaldi ikaragarria eman beharko dugu Ordiziako igerilaripen batek. Garaipena eskuratu nahi badute behintzat. Dagoeneko prestira, hirugarren txandan igeri ingo duten bi mutilak, bigarren kaletik, Zarautz oraintxe uretara. Eta laugarren kaletik, oraintxe Ordizia uretara. Tximeleta estiloaren txanda, eta Zarautzek tarte oso nabarmen gori jarraitzen du, beraz, garaipena oso bideratuta dute. Oso bideratuta dute. Zarautzeko igerilaria azken 25 metroa izango ditu Tximeleta estiloan. Dagoeneko prest Zarauzko azken igerilaria. Uretara jauzi egingo du. Hortxe, Zarautz azken 100 metroetan sartuta. Ziztu bizian. Eta Ordizia oraintxe uretara. Berrogeita hamar metroak izango ditu Zarauzko igerilariak eta garaipena noski beraientzako izango da. Arazori gabe. Inongo arazori gabe, hasieratik tarte erekin eta tartea zabaltzen edo mantendu ditzat egin dute. Beraz arazori gabe Zarauzko taldearentzat garaipena. Hortxe bat, Zarautzen amaitu ditu denak. Gaurkoz Zarauzko taldeak egin ditu egin beharrekoak. Eta orain Ordizia iritsiko da, baina Ordiziak orain ere parte hartuko du bigarren seriean. Ez taldetxo batekin. Amaituta orain esan bezala azkeneko seria eta hementxe amaituko da gaurko jardun. Hemen Ordizia eta Buruntzalea izango ditu. Ordizia bigarren kalean eta Buruntzalea laugarren kalean. Hemen baditugu erreferentziak eta Buruntzaleak izango luke marka hobea, 4 segundu gutxiago Ordizia baino.
esan bezala, azkeneko serie izango dugu orain, lau biderreun estiloan, Ordizia eta Buruntzaldea, Ordizia bigarren kaldetik eta Buruntzaldea laugarrenetik. Markarik onena Buruntzaldeak, 4 minutu eta 18 segundu. Azken 100 metroak, gaurko jardun honetan. Hortxe, abian dira dagoeneko. Ea ba, lehen seriean aldean nabarmena izan da, ea ba, hemen parekatu ikusten dugu. 25 metroak, pare-parean, oso dituzte. Pixka bat aurre hartuta, Buruntzaldea. Lehen 50 metroak eginda, bizkar estiloan. Orantxe Lanerdiak. Eta parean dira, Buruntzaldea pixkatxo bat aurrera xeago, baina biak hortxe dira, pare-parean. Azken 25 metro bizkar estiloan. Eta nahiko paretxu, dagoeneko Buruntzaldea eta Ordiziako bigarren igarilariak prest dira, trampolingoran. Berara egin dute jauzi, biek bat era gainera. Hortxe ba, Buruntzaldea lentxeago. Hortxe doaz, Buruntzaldea taldekoa pixka bat aurrera xeago, baina tarte txikiarekin, Hortxe, Buruntzaldeak pixka bat alde txiki horrekin jarraitzen du. Segituan egingo dituzte 50 metro braza estiloan. Eta oraintxe beste Lanerdi. Pare-pare, oso estu dago lehia. Ordizia jaten ari zaio tartea. Eta azken 25 metroetan sekulako lehia estuarekin sartuko gara. Hortxe ba, pare-parean dira. Eta dagoeneko prest, bi taldeetako hirugarren igarilaria. Orain tximeleta estiloan, hortxe jauzi Ordizia lentxeago orain, Ordizia aurretik orain, bueno, orain tartea irikitzen, tximeleta estiloan, lehen 25 metroetan bintzat. Ordizia tarte polita ireki du. Eta sekulakoa, orain tximeleta estiloan azze alde atera duen Ordiziak. Lehia oso estua zen, baina orain ja ez dago. Hau honi buelta ematerik, ez da dukiston sekula bere gustaldi ematen. Azken 25 metroak, tximeleta estiloan eta dagoeneko prest, Ordiziako eta gaurko azken igerilaria. Bueno, azkena ez, azkena Buruntzaldeako izango da. Azken 100 metroak Ordiziarentzat. Oraintxe. Eta azken 100 metroak Buruntzaldearentzat, oraintxe. Hortxe doaz, egurrean. Dena ematen. Bigarren kaletik garaipena lortuko duena Ordizia da, azken 100 metroetan sartuko da, azken 50 metroetan. Hortxe ba, 50 metrotxo, biluze. Buruntzaldeak orain, biluze. Eta azken metroetan sartuta Ordizia garaipena eramango duena. Hortxe amaitu ditu lanak Ordiziarentzako garaipena. Eta bigarren, Buruntzaldea laugarren kaletik.
Oraintxe amaitu ditu lanak. Horixe izan da, gaurko azken proba. Eta hemen amaitu zaigu. Gipuzkoako uda txapelketa. Goiz eta arratsalde izan gara hemen. Eta amaitu zaigu. Gaurkoz. Proba ugari ikusi ditugu. Bezala, goiz eta arratsalde izan gara hemen, eta horrekin amaitu da. Dagoeneko armaiak gustutzen hasiak dira. Beraz, hemen agurtuko gara. Orain arratsaldekoak eman duenaren agurpentsu bat ikusiko duzu. Sasoian jartzeko tokia. Majori Altamira. Zeure buruarekin ondo sentitzeko. Majori Altamira. Helburu guztiek dute kabida. Ez dago ezinezko erronkarik. Zatoz eta gozatu zure kiroldegiaz.
Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.